Gabon eta mietorri guztioi EH Bilduren hauteskunde gau honetara, hor kanpoan dagoen jendeari barrura sartzeko eskatuko diogu eta sarrera gisa aipatuko dugu datu orokorretan ikusi ahal izan dugun bezala 2016ko datuekin alderatuta behintzat sekulako gorakada izan dela parte hartzean eta seguru asko herritarrek erreakzionatu dutela esan daiteke eta trifatxikari aurre egiteko hautetsontziak bete dituztela. Edonola ere, giro honean ospatzen ari garen hauteskunde gau batean gaudela esango dugu eta eskura ditugun lehen datuen inguruko balorazioa 9 eta 20 aldera egingo dutela, Mertxe Aizpuruak eta Oskar Batutek. Beraz besterik gabe, eskerrik asko eta gero arte. Hemen, operatu bat dut, 2016an dut primera txarra gatatzeko da, amaiu horreko 6 eserrekutatik gatoz. Zigor bat jasoztuela, hori hauteslegoaren parte batetik, eta orduan orain, nahiko logikoa dela, Gipuzkoan esaterako hori errekuperatzea, eta parte batean ere pesera hartutela ez. Eta gero, jarrituena komentatu dute, eta bai Gipuzkoan alpistaren eta azkenean hemen, eta jarrituak alderri bakuntzak, emundan, errazagoa, edo bidera aberaren oserratu baretela, ez? Eta ematen du dira, bizkaia nahi usteko nagusitasuna dauka, jota, momentuetan ikusten dela, asko zaila dela, bigarren oserratu bat batzea etxean. Horrelako mugimenduak ere daude, eserleku gutxi osatzen dira duteta. Zarria da, kandidarekin, mandatu bere eserlekoa batzen duelako, EH Bildu laugarrena aterako duke, eta beraz, argazkia izango ditzake, EAJak 6, BSek 4, Unidas Podemosek 4 eta EH Bildu 4. Adierazgarria iruditzen zait, horreko 42 da, oraindik asko falta da, baina ikusten da nola Arabako eserleku horren dantza Asia dagoen, Iñakek eraimatu den Nafarroako eserlekuaren dantza PSN eta EH Bilduren artean, eta beraz ikusten dut EH Bildu mugitu daitekeela bitik bosterainoko gabean horkila horretan, eta izan dezakela oso emaitza ona eserlekutan, edo agian ez horren ona eserlekutan, ziren ez dut zela, uste bozek ere aditatzen dutela beste errealitate bat, ezta? Eta, esan dudatxua dela mapa benetan gauaren bukaeran horrela geldituko balitz, uste dut mapa benetan esan dudatxua dela. Horrela eratzen dutzat, azpimarratzekoa da alderdi abertzalentzat, garaipen izugarria dela, Espainiako hauteskundeak oro oso hauteskunde zailak dira, alderdi abertzalentzat, eta niretzat are zailagoak ziren nolabait aipatu dugun polarizazio horren baitan, eta hautematen da, ondo kokatzen jakin dutela, eta gainera jakin da beste hauteskundea gatozela, unaren garrantzia ere azpimarratzeko. Arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin, aukera hau aprobetxatu nahi dugu, eskerrak emateko denbora kanpainaren zehar, ehundaka eta ehundaka pertsona ibidianak lanian, herrietan, hirietan, kanpaina gogorra izan da, luzea eginda, baina egindako lan guztiak izan du emaitza eta benetan pozik egoteko modukoa izan dela esan behar du. Beraz, esker mila denetan bihotzez guztio. Emaitzak pixkanaka iristen ari dira eta esan behar du pozik gaudela momentu honetan eta jasotzen ari geran emaitzak ziurtatzen dutela Euskal Herria Bilduk daukala goranzko joera bat. Beraz,
momentu honetan hori da esan dezakeguna. Hauteskunde zailak izan dira, badakigu Espainiarekiko hauteskundeak ez direla onenak izaten, ez direla guriak bezala gure marko naturala, esan dezagun, eta alde horretatik, poztekoa da, jasotzen ari garan emaitzak hori esaten dute, goranzko joera badagoela Euskal Herria Bildun, azkeneko emaitzetan ere, azkeneko hauteskundetan ere ikusi zena, eta hemendik aurrea ere horrela joango garela. Beraz, datu positiboa da, batez ere aurrean ditugun, hemendik hilabetetara daukagun hauteskundei begira. Zer esan, gauza hundirik ezin dugu esan, oraindik denbora dago eta ikusi behar dugu emaitzak nola ezatzen diren eta nola bai ezatzen diren oraindik, eta gaua oraindik luzea izango da. Baina bai ikusten duguna dela, milioi botoak gaindituko ditugula Euskal RC-rekin egindako aliantzari esker. Beraz, beste datu positiboa dugu eta ikusiko dugu gaua nola jarraitzen duen. Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Queremos empezar esta primera comparecencia, sin conocer todavía datos definitivos, más que parciales, agradeciendo a los y las militantes de Euskal Herria Bildu, a las miles de personas que nos habéis empujado, que nos habéis impulsado para poder ser representativos en este país. Os queremos agradecer sinceramente el esfuerzo que habéis hecho, porque sin vosotros nada sería posible, pero os habéis enseñado que con vosotros todo y con vosotras todo está a nuestro alcance. Queremos, hecha este reconocimiento, señalar también que estamos en disposición de dar noches mágicas a este país, porque creemos que la militancia de Euskal Herria Bildu está activada y preparada para afrontar el siguiente reto electoral y recuperar plazas importantes de Euskal Herria para la izquierda soberanista e independentista vasca. En segundo lugar, queremos también agradecer a la gente que hoy está votando o que hoy ha votado Euskal Herria Bildu y que nos está haciendo crecer de manera significativa. Volvemos a reiterar que Euskal Herria Bildu sigue siendo, le pese a quien le pese, una tendencia al alza. Sigue siendo una voz nítida de izquierdas, una voz clara y comprometida con su pueblo, con Euskal Herria. En tercer lugar, y para finalizar, queremos también señalar que el vaticinio o la esperanza que teníamos en los últimos días de campaña cuando decíamos que el soberanismo, el independentismo de izquierdas podía superar el 1.000.000 de votos, puede quedarse pequeña. Y esa es una noticia magnífica, porque eso es una noticia que explica y que señala que frente al fascismo hay resistencia democrática, que frente a la imposición hay pueblos dignos que se levantan, defienden sus derechos y defienden a las personas que habitan en ellos. Eta hori parekatzen da pixka bat AJak tradizionalki izan duen diskursoarekin. Eta bigarren diskurso bat ere bai, berreko eta nire bat otegiri entzun dio, esan ez, guk beharrezkoa guk indara handia edukitzea, nolabait hiruko eskumaren gobernu bat organizatzeko, ez? Orduan nik uste horrek publiko zabal bat eragiten diola, eta orduan nolabait indioz berdinetako botu mailei edo bide eman diola, ez? Zenolabait, orain dela urte batzuk agian, jendeak durak izan altzituen ez da, nik boskatu baina gero abestein baduten emarrien, ez? Eta nik uste dut horrek behin eta berriro azpimarratu dela, eta izan dugun kanpaina nik uste dut, baligarri ez dela. Nik uste dut hartila gara bat, egon dira, baina da hasieran erabaki parabantzar hori zela egin nagusia, baina gero kanpaina horrela joan ala, eta nik uste dut irakurketa bat egin, eta asmatuta, Arnaldo Otegik protagonismoa hartu du kanpainan, eta askoz gehiago zentratu da EH kanpainan, nolabait trifatxito horri eurek ditzen ziren moduan, aurre egiteko boska moduan. Gainera, boska simbolikoa, nolabait egun gehien eman diezailukeen boska sektore ordezkatzen dutenek, eta gero ere bazerraren eduki dezakeen, zehari gara asko aipatzen. EH Bildu zerleku dantza eduki dezakeen, bai Nafarroan bai Araban boto gutxiren baitan, baina jakinda RC-rekin nolabait aliantza daukala,
eragiteko ahalmen hori nolabait Madrilen bermatuago da, boska kopuruari begiratu behar diogula, azkenean nahiz eta eserlekutan transazioa ezekin ematen du Bilduren joera oso gorazkoa izan dela eta hauteskunde orokorrak izan da joera hori azpimarratzekoa. Berdina esan daiteke nik uste dute EAJ-ari buruz, ikusten da aurreko hauteskundeetan gogoratu behar dugu Podemos, aurten Unidas Podemos moduan aurkeztuena izan zela lehenengo indarra, badirudi Podemosen sufle hori erabate jaitsi dela, oraindik bada alderdi azpimarratzekoa EAN eta Nafarroan ere, baina inundik inora ere ez, bere sasoian jaso zuen babes horrekin nolabait Espainiako sistema politikoan eraginen bat izan zezakelakoa. Uste dute hor bilakaera bat dagoela eta bilakaera hori oraindik irago urteetan ikusiko dugula. Pentsatu behar dut batetik Bildu zetorren Amaiurretik, uste dut Amaiurren emaitzak ere oso konjuntura zehatzean eman zirela, oraindik Podemos izan ez izkitzen, Bildu sortu betea zen, PNV eta Bilduren helburua ez dira hauteskunde hauek eta nolabait baina Madrid duten helburua hori da lagun horiek paperekin kanpainan osaderazgarriaren zait Podemos ikustea nolabait 78ko erregimen hori irauli eta zeruak asaltatzetik nola kanpaina honetan hain zuzen ere 78ko konstituzioa izan den gehien baliatu dutena eskubide sozialen defentsa aldarrikatzeko. Agian da mutiko zen astelehenetik astearterako aldaketa guztela. Horre ez dut uste zara gauza esan nuke ez, adibidez, Felixek esan du, Araban eta Nafarroan badaude bi aurki Bildu lor ditzakenak edo ez, oso zalantzan, badirudi Gipuzkoan eta Gipuzkoako azkena eta Bizkaiko azkena oso nahi dut nahiko lasai daudela, bata Bilduren alde eta bestea EAJaren hirugarren akorezan dago, baina Nafarroan eta Araban bai dago dantzaldi ez, Nafarroan nik ikusten nahi naizenez, hain aterritako erritzak ikusten nahi naizenez, eta ikusten nahi naiz, Bildu gora egin duela toki askotan eta, bueno, gaur aurkiaren atzetik ari da, baina ez du Geroa Bairen kontu egin, ze Geroa Bairen ere gora egin du. Esan dut hor, badago hautesle bat, esaten zen, agian Geroa Bain ustu egin zela, Belpozu eta Madrila iristeko, baina Geroa Bain gora egin du energia askotan ere egin du. Beran, Bildu oso gora egin du, baina Geroa Bain ere oso gora egin du. Esan dut, biok egin dut gora ez da, hor, diguzu, Podemosen kontura neurri hori batean Bildu portu asko bildu ditu, baina baita ere Geroa Baik, eta orduan Daniel Egindararen sozialisteko hauteskundeetan hautagaia eta hobetu egin ditu egin zaila. Eta hori ere oso kontuan hartzeko da. Eta gauza, antzerako gauza bat esan dute, momentuz bintzat Katalunian gertatzen ari denaren inguruan, eta da,
Eskerra Republikana sekulako emaitza lortzen ari da. Amabos ez da idazkenean amabos izango diren, baina Iruñperkak bat jeisten ari da. Ez da, sortzitik zazpira, momentu horrean, ez nahi dut, agian, zure ditzen duen bezala, igual gauean zean beste zerbait izango dugu. Baina, eskerraren igoera ez dela soilik Iruñperkaten esparru horretatik, soilik nagusik beste toki batetik hartutako boto dela. Eta hor ere, zure ditzen duen bezala, Podemosen nik ez dut Iruñperkak, el komunen mundu horretatik, boto esketorri da. Beraz, edozein kasutan Podemosen datuak apurua begiratu, zen editzen, oain separatuta aurkeztu dira Podemos, Kompromis, momentu honetan batuketa eginda, lehen 45 eserleku zeuzkan, oain 40 izango dituzke. Esan dira, jetxiera ere, ez da horren besterainokoa. Bueno, claro, lehen 45 Podemosen matematika egin behar gola, bai. Barkatu, matematika bietan egin behar da. Bueno, edozein kasutan esan behar dena zen, 40 horiekin eta Alderdi Sozialistarenekin 198 inguruan geratuko lirateke, EAJ, bueno, hor ikusi beharko nintzak egintzat hasierako aritmetika, nik uste dut Alderdi Sozialistak nahi izango lukeen aritmetika hori eguneko oso txiki batekin, esan eta 23 batekin, momentuz tendentzia hori baieztatzera jungo litzakela. Claro, Ciudadanosekin ere, garbi eta garbi ematen du. Eta zukleku gutxiren bueltan egiliko da, eta zuk lehen aipatu duzu Pedro Sánchezen buruko minak zenbatekoak izango diren, adibidez Podemos EAJ-rekin zenbakiak emango balitek edo, nolabait ezkerreko ere alderdi independentistak beharko balitu Pedro Sánchezen gobernua osatzeko, eta Katalunian dagoen egoerarekin batez ere, bazkeran bai desgazterako, badakigu gehietan erabiltzen duten elementua dela, oposiziotik eskumako alderdiek, eta baita ere, azkenean egoera dena delako Katalunian, exigentziak ere asko faltuagoak izango direlako. Oso ezberdina egiten zait, 22rekin geratzea edo 46rekin geratzea ez da, nolabait justifik ez dalako bakarrik zenbakiak ematea, baizik eta imaginatu dezagun autua egiteko aukera daukala. Bai, nola edo ala, bi gehiengo edo atera litera, nik dut posizioa nun geratzen den, oso importantea dela. Ez nire galare, konfirmatzen bat dira dakiak, atentzioa ematen dit, PP-ren berak ara eserrenetan, ze batuketak eginez, bai, Ciudadanosek zenbat irabazten ditu eta Podemosek zenbat irabazten ditu, ez dakit nondik galdu ditu nahi bestea. Esaten ari denez, jarretzen nahi nahizenez, Madrilen Ciudadanosek gain hartu dio PP-rik, eta beste egin eta hori oso gaina da alderdi popularrentzat. Esan datxua da, Madriletik lehen egon gara komentatzen baita. Madrideko presidente izan dakoa poentxe arte, egin zuen salto hori Ciudadanosera, bere postua ziurtatuta zeukanean, oso esanguratsua da Madrideko barne dinamikak apur bat ulertzeko, ez? Eta segurazki guri urrutiago ditzen ez dugu hemen, baina Madrideko erakunde figura nagusiena izan da orain arte, egia da erreturatuta zeukala PP, baina Ciudadanosen 13. joatea hauteskunde autonomikoetan horrek logikaren bati erantzun batzea, ez da? Ez dut ironia egiten esaten, hau da, PP-ren barruan, sobetik joan arte egon duzera, dutela gabe gozan dira. Podemos Euskal Unida gehiondokoa bai, konfluentziak eta barra, hau da, ikusten dugu alderdi guztiak oso nahazio gara, eta ez dut egin esan duzu esan, puntu zibile behar galdera alderak eta politikarekin. Baina nintzen, Ciudadanos denengo guztuan geratzen da, behirek beharko gara, gero, karamenarekin nola. Hau da, ez dira, estrukturak oso ezberdinak dira, baina gaur justu, Podemosen konfluentziak dira zuze denak, Madrid eta Barcelona ikusten badugu horrelako aldaketa, nik uste perperioetan mundukoa izan. Alderdi Sozialista eta Podemosek momentu enten ja gehiago absoluta baduta. Alderdi Sozialista eta Ciudadanosen momentu enten baduta. Esan duen bezala, ez nuke deskartatuko aukera hori mahai gainean egotea. Nik pentsatzen dut ez dela Alderdi Sozialistaren eta Sánchez presidentaren lehenengo aukera. Sinistra nago ez dela lehenengo aukera, baina aukera hori mahai gainean dagoela, zalantzari gabe, esan nahi dut eta aukera honezkero nik gainera etxenetarako egin nuen horra bat egin dela hilabete eta erdi uste dut, oso arrisku handikoan ere partetik esango nuke. Baina mahai gainean aukera izan zen, PSOE Ciudadanos, ikusten ditzaidalako balizkoena izan zen. Eramango dute, lehenengo aukera
Sánchezen zerbait erakutsi baldin badu, uste dut, izan da resistentziak jasua. Resistentzia alberri barruan zeukan ostrarekiko ezein beste kanpoko faktore da. Orain ditugun datuekin, eguneko 30 datua ia, besoek egin dugu tamari zerretu izan dituzka, zuek esan bezala, Ciudadanosekin, aize, pasako duke, enda irego tamasei zerretuen gutxineko landa hori, baina Unidos Podemosekin eta bestelako laguntzekin ere, posible izan duke, beraz, ematen du ezkerrezkoin aukerak izango dituzkela. Podemos, de Iguanem eta Kompromis gehia jota, justo emango diote gehiengoa izateko. Euskal Herritar zetak ateratzen dion bigarrenari, ez da? Porque, claro, besoez APPren arteko tartea, ez dakit horretan egiko da, baina uste oso tarte handia gongo da, orduan, maila horretan ere, askatasuna izango du. Nik da uste duda sentsazionala 1000 aldiz entzut kanpainan zehar, eta nik uste badagoela bat desiatzen dagoela, ez eta aurkako diskursoa eduki, zu eta Ciudadanosen gobernu bat egoteko, ez? Esateko, bez, esaten genuen. Nik uste duna da, Sánchezen lehenengo aukera zelako lukez dira nahikoa, tamabin erostez. Egun berrogeitiko era beharko lukete, asma izango litzateke, bakarrik gobernatzearen saiakera egiteko, ez da? Ondora baiteko, modan jarri zuen esan oso ondo atera ez, Zapateroren geometria variable ditzen zaion konturi, baina noski dala lehenengo aukera. Dena den, bigarren egindakari horrelako tarteak ateratzeak, konfirmatzen bada, mesede egiten dio baita ere, nola baiteko politikan askatasun moduan ulertzen dugu horretara, ez? Azke inorrez bada ere. PSOE protagonista, Sánchezen aukeren eta erabakien zain, jo dezagun ikusture Madrid aldera, besteak beste Ferrazen badagoelako mugimendua, baina uste dut oraindik ez dugula bertara joko, beraz Felix hitzagoan utzi dizut. Gerrek esan duena bitzarren, nik ez dut uste, nik ez ditxuk esan duenarekin, esan dizu batzutan ematen du nahi dela, eta nik ez dut horrela marrazten, niri iruditzea eta aukera honek, momentu honetan, eguneko 30 zenbaduta dagoen honetan, oso aukera onak usten diziola Sánchez presidenteari, edo presidente zedene irekita uzten dio, eta beraz, agian, inkluso Zapatero asmatu zuen geometria nola zan, variable hori ere agian joka lezake. Egia da, zure esan bezun bezala, ez daukala nahikoa gehiengo gobernua berak bakarrik osatzeko. Eta baina bakarrik osatu bai bazuela, 84ekin, euskalo ez. Ez da Ferraz kalean mugimendua dagoelako, esan dizuegu, eta bertara jotzea da aukerarik onena orain. Ja lehen da beziko baloratzeko entuten ari gara, kontaketa ere gora egiten ari da eta datuak ja ofizialak dira eta gero eta indarra handiak hartu dut, aldaketa txikiak izango dira segurazki erandik kontaketa guztia maitu bitartean. Argi eta garbi dagoena da, Espainiako alderdi sozialistak irabazi dituen hauteskundeak eta milaka aukera dituela gobernua eratu izateko, 176 eserlekuak osatu izateko. Podemosen laguntza izan ez gero, Euskal Alderdi Abertzalearen bakar bateren laguntzaren nahikoa izango luke oraintxe bertan gehiengoa osatzeko. Eta Kataluniako interpretantistekin zer esanik ez beraz, argi eta garbi dago indarra handi hartu duela. Amaia Etxezarreta, alderdi sozialistan, segurazki, somatuko da garaipen handia lortu dutela. Alderdi sozialistaren egoitzan dago, gobernu sozialista oso aurreientekoa, Pedro Sánchezena, eta horrek esan ego zerbait, Ferrazkalea jendez beterik dago, duela ordu bete eta garaipean giroan dabiltza, eta bete beste begira gaude, endeko gita mazeratuta, alderdi sozialistak, 32 diputatu lituzke, pronostiko guztiak baino askoz hobea da, egia zumurak izan direla horrein artean, eguna hogei jotzen zuten, gutxienezko arrakastatza, baina oraitxe besoek aurka.
Ahí han quitado. Han quitado.
13,7, baina guztiek, lau alderdi horiek ordezkari bana izango dute Arabatik Espainiako Kongresuan. Alderdi Popularrak han zuena ere, Arabat zuena ere, Javier Maraton nahiko iztu, ura galdu egin. Ciudadanosek ez du lortu, opereneko laua, eta bosek, iruko mapata lotuta, ez du ordezkari izango. Bizkaia, Eusko Alderdi Jeltzalea nagusia, botoen eneko 34,1 aldea mundialekin irabazi du EAJ. Hiru eserleku izango ditu, bat irabazi du horregatik, izango du bat gehiago 2016arekin alderatuta. Euskadiko Alderdi Sozialistak botoen eneko 20,2 ordezkari, 2016 baino bat gehiago. Bat gutxiago kontrakoa izango du Unidas Podemosek, botoen eneko 17,6
7 lortu du. Euskal Herria Bilduk, boto 13 eta ordezkari bat izango du. Beraz, horrepestez, 2016ko eserlekua errepikatu egingo du. Alderdi Popularrak ez du ordezkaritzarik izango, Ciudadanosek ere ez eta Voxek ere ez. Horiek guztiek nabarmen bera egin ditu. Eta Gipuzkoari erreparatu ezkero, eta hor zenbaketa oso aurreratua dago, horretxe ikusiko dut zeuneko 76 ere badago, 76, beraz hor aldaketak askoz ere txikiagoak izango dira, eta hortxe dituzte datuak berdinketa eserlekui dagokionez Gipuzkoatik EAJaren eta Euskal Herria Bilduren artean. Bototan hori bai, EAJ gehiago izan da, botoeneko 28,9 eskuratu du. Euskal Herria Bilduk botoeneko 23,4 eta eserleku bat gehiago irabazi du lurralde horretatik. Euskadiko Alderdi Sozialista azkenean 3. inkestetan, pentsa hasiera batean garaipena eman diote, kasu honetan 3. gerituko litzateke botoeneko 19 eskuratuta eta eserleku bat. Unidas Podemosek botoeneko 17,3, eserleku bat gutxiago, eta Alderdi Popularrak eta Ciudadanosek botoeneko kasu batean ez da bostero lehatu, bestean ez da urreratu eta horren bostez haiek ere zuko ezbezkean zer izango. Eta Nafarroaren begiratuta, Nafarra suma nagusi eta partido sozialistarekin berdinduta eserlekuei da bat. Nafarra suma, botoeneko 29 eskuratu du. Alderdi Sozialistak botoeneko 26,1. Unidas Podemosek uneko 18,2 pataltzu. Euskal Herria Bilduk botoeneko 10 eskuratu du. Dato eskuartan ditugula, aktometroari horretan zuriatu dugu, zan ere, zenbait itun egiteko aukerak egon badaude, eta aktometroak dio, aukera horiek, handiek direla eta batez ere alderdi sozialistak izan ditzazkela aukera horiek. Begira, alderdi sozialistak horrentxe bertan izango lukeen aukeretako batzuk, onartu hauek izango direteke. Baldin hori modatzeko moduan baldin badaude. Egiten tekniko ikusteko modurik gertaten, orain ez dugu, derecha egin dugu, baina mailan hori gertatu dezakete, eta argumentuekin, iritziekin eta hausnarketak egin beraz. Datuak eskuratuta, izan daitezken itunak, akordioak eta dauden aukera garatzeko garaia. Aktometroa bizti eta esan eginen ditugun datu aurten guztiekin, badago aztertu ginetik. Bai, uste momentuz ditugun datuekin, ondo ingo dugula bi gauzagatik. Emitzen zugarri ondo lortzen ari dela, eta baita nik uste akordioen zean, independentista, Kataluniako independentista gabe, inburu gabe, dirudunez akordioa lor dezakelako, Podemosekin, Euskal Herria Jeltzaleekin, ez dugu hastea, Kantabrian Ribigaren alberdiak momentuz izan hartu duraz. Niri, esango atxo egiten zaidana da, agian, Alderdi Sozialista sekulako helbitza lortzen ari da, baina ez hemen eta Katalunian nazionalismoa galdu bat. Eta hori nobea, esan dute historikoki Felipe González garai batean, edo Zapatero bera beste garai batean, normalean, hauteskundeetan eta hauteskunde orokorretan, sekulako biltzanak lortu zituztenean, izan zen, bai Katalunian eta bai Euskal Herrian, hegoaldean, eta lurraldeetan, abertzalegoa ahulduta eta galduta, eta hau justifikako abertatzen ari da. Eta momentuz bintzat, independentismoa egizazketik, eta irura jauzia, eta hemen egoaldean, Euskal Herria Jeltzalean bat igodu gutxienez, eta beste batean, eta nik uste hori bat edan moneda dela, kontuan hartzekoa. Por cierto, Altsasun ere, ementzailean badituzte, bildut ditu garbi ementzak, eta Navarra suma, Ciudadanos, UPN eta PP, zazpireuna boto esan zituzten, eta hori lageren egiziko dituzte, zen dut, Altsasuko datuak edo sokontuan. Ez momentu hona da. Horren azalpenan ikusten Podemosen dagoela. Azkenean Podemosek aktibatu boto bat igual abstentzian ere gertzitekena, boto horiek da, ere janda osoa. Bai en komun, bai Podemosetik eta guztietan azalpena, eta Nafarroari begira, badirudi gantzan daitekela azken arte, azkenean betu zueta izan da hautagaia, eta zurentxe Altsasuko emetzak aipatu dituzu,
simbolikoki bereziki aberasgarria izango litzateke eserlekua lortuko dugu Altsasuko kasua eta hori kanpainan nola ahalegindu diren bai Altsasuko herria erabiltzen, bai erronkerin egon dira, eta ikuste du simbolikoki bai edukiko lukeela bere pisua jakinda, azkenean oso eserleku gutxiren butean edagoela eserlekua, eta azkenean emaitza ona izan litekeela berdin ezen eserlekurik ez dut. Esan eta zen ari gara, Marrokoren eserleku hori joan etorrian dagoela, uste dut, orain ere, edukela izango, baina ikusteko dago, horren arabera, emaitza horiekin nintzen dut lau eserleku duteko duz. Nik uste dut zentzukan esan dutela, benetan zein den Euskal Herriko irakurketa batetatik, benetan alderdi abertzaileen nobedade hori ez da. Nik uste bat dela nobedadea, esan nahi beti esaten dugu Iñakik adierazi duen bezala marko diferentetan jokatzen direla hauteskundeak, baina orain honetan bada diferentzia hori, alderdi sozialistak naiz eta gora egin, alderdi abertzaleek ere rentabilizatzen igoera hori ez da, eta nik uste dut horretan Elena Iderrek adierazi dut, nire bat nator EH Bilduren estrategia aldaketa hori eta diskurso posibilistago bat egitea kongresura begira, ez diskurso bakarrik, baizik eta zentsura mozioa gertatu zenetik ekarri duten estrategia hori, hau da, zentsura mozioa babestu ezeren duke, dekretoetan, dekreto sozialetan egin zuten posizio determinante hori edo hori, nik uste horrek ere badaukala eta horreitik euki beharko duela beraien posizioa zabaltzeko perspektiba horretan, ez? Hori segurazki gehiago kostatuko da, betiko edo zalantza gehiago dauzkaten eta igual kanpaina abstentzionista batzuk egon dira adibidez, ez dela bertzareko ingurutik eta nik uste hor egin beharko dela, ez dela bertzarak egin beharko dela, EH Bilduko egin beharko dela konbentzimendu eraketa bat, baina estrategia aldaketa horren niretzako zabaltze bide batzuk dauzka eta horrek ere eragin du, eragin dezake marko horren zabaltzeak. Ez nik uste kuriosoa izan zela EAJ-arekin hor momentu batean, ez? Bai dekretoetan, Marian Goitiak izan zuena, eta gero batean EAJ-ak eta Jaurlaritzak atera zuten apilu 28 elementu hori niretzako batere beharrik etzagon, oso irudikapen interesgarria egon da euren artean. Oso interesgarria egon da, egia da, gero ez ditxuk esan duena egia da. Nik uste kanpainaren bigarren zatian ere trifatxito otegiren perspektiba hori egon dela, eta horrek ere lagundu dezaketela, baina bi gauzen batura, nik uste dut hori ikusi izan dugu. Nik ados nago, gero, kuriosa lehen esan dut, norbait estrategia batzuk parekatu egin dela, baina azkenengo bila batetan ere ikusi dugu ez da, eta bai EAJ eta bai EH Bildu norbait adierazten egia ez denean ere, euren mutuak erabaki errak esan zela dekretu batzuk ateratzeko ez, eta oso denbora gutxen zenbat aldatzen diran mutuak, eta gero, bigarrengo estrategia edo bereziki otegi dentzun dela ez dakiztu nintzelago, baina bere ikusi diskursoa egiten, eskerraren diskursoa egiten, eta esan ez gure eskua dago, ez da egongo, eskumako hirukotegi. Eta nik uste, orain konfirmatzen bada, ez da, Podemosen beherakaren onura du, parte importante da bentzat, Ego Euskal Herrian Podemos esan dela, nahiko ulergarria da, ez da, botu perfil badaukakelako, izango dugu, klabe ideologiko baten edo konpartitzen duten ez, 2015 Podemos aguntzena, baina orain behitarle ikusi duela, zentzu horretan, bere nahi duten hindoa edo konpartitzen duten hindoa jarraitu ezaketela Madrilen. Eta nien kostua, beti bezala, zenbait esan dute, ez da, hori dela nolabait praka jaistea eta ez dakiz zer galtzea, eta nik uste gero eta argiago dagoela, desberdin ulertzen ditugula hauteskunde batentzat. Ezberdinak egon badira, baina gero askotan, txarra lotunean, ematen du boskatzen dugula. Zuk esan duzu, ezberdintzen dugula egia da, horretik ez direla hainbeste ez, baina gero eta gehiago da, esaten dena, Europearretan ez ditabe dago, edo nahi ustez zer dago guztietan ez. Eta hori bilduk ere asumitu behar du, eta alderdi guztiek asumatu horrete, lehenoko burtu fededun hori agur esan aldutela ez. Eta horrein, pentsatzen duela, zen momentutan, zein emango dut ez. Eta horrein, alberdik ere esfortu gehiago dut ez dakatelako lehen zarraten oinarri hori ez dara munduko, ez?
gotu astagola horren bermatua. Bilduren estrategia aldaketa, zinago bat aipatzen ari zarete, eta badago, estitxureko ziren bezala, egia da, kampainan zer eta asko azpimarratu dela, Bildu eta Esquerra Republicanoren arteko elkarlanean, nik uste dut Bilduk komunikazioan aldetik asmatu duela Esquerra Republicanorekin hainbeste agertzen. Nik zalantzak euskarat emendik aurrera, niz eta hori gara egiten, alaren talde dutene osatuko dute, ez dakit, arautegien aldetik eta ez da gauza eta gauza bat, kampainan da esaten den gauza horiek, eta ondo egitzen zen, baina osatuko dute talderi, eta gaina zalantzak izango dituzte bandun eta Esquerraren beharrik izan balu alderdi sozialistak, ez dakit Bilduk eta Esquerrak momentu den guztietan gaina pentsatuko zuketa o luketa, ez jakin gabe eratuko gara agian, baina beharrik ez dagoelako. Baina, bai guztuko betzen dut azpimarratzea, Galizia, ez? Eta horren koalizio berri honen batzikoan bestean bat, eta, benegat batzutan atxarapena, buruaren ikustea dena, segurako krisi sakonen egonda murgilduta, batez ere, Podemosek eta Mareek eta jarri dutelako esparrua, baina, jende asko itzultzen ari da benegat, eta baragorrako susperralde bat, eta badirudi, ematzetan nabaritu dela igorari, baina ez dutela ezagut lortuko, esatekorik lortuko, baina Galiziako hori oso azpimarratzeko da, alderdi sozialistak irabaziko du, eta zen inguruan sorturan zatiketak eta marea emurak ere zatituak, eta segurako kaosa dago, eta horrengo hilabeteko eskolei begira kompostelan eta Santiago Merkadetan kontu zibil beharko dute, ez badute hilabete horretan pixka bat, horrelako garteniturak eta berbat egiten, alkatetz asko galdu itzakete. Baina, nik uste dut gai kontuan hartzeko dela, bene garen susperran hori badure ez dela guztiz gautzen. Madriletan ari gara ikusten, zenako giroa daukaten, egoitzen atarietan, eta zaila izaten da alderdiek eta autokritika egitea, baina kaleko aldartea bai neur daiteke, eta lehenik eta behin Ferrazaldera joko dugu, bertan festa giroa delako nagusi, jentean, militanteak batu egin dira, PSOEren egoitza aurrean, eta hause, oraintxe bertan daukaten giroa. Ospakizun giroa, oraindik renbitiko emaitzak esparalde ere. Bestelako aldartea dago, Genova kale, aldarteren egoitzan esan ditutenez, itxin samar dago jendea, ikusiko dugu Pablo Casado Externolako balorazioa egingo duen, baina egia da, danbatekoa narria dela, PPren emaitzak artekoak ikusita behintzat, eta horretza ondoko hotel batean, elkartu dira boxeko kideak, militanteak atarian daude, eta euren artean ere festa giroa da nagusi, gogoratu beharra daukagu, aurreko hauteskundeetan 50.000 boto batzera ere etzirela heldu, eta horrengoan oso bestelako panorama aurreikusten zaio Eskol Muturreko alderdiari, militanteak eskustenez egoera ospatzen ari dira. Hori, Madridik daukagun argazkiak egia da, militantek bakaten aldartea egin termometro bea izan daitekeela, gero alderdinako buruzagiek beti fokatzen ditelako diplomazioa esan ezagun, baina autokritika gutxi egitera. Nik uste, ja, autokritika, igual egin behar zutenak ez, baina batzuk bai egin dutena zuen, arien egin behar zutenak ez dira, eta normala da, 2015 emaitzak oso txarrak izan zera zurentzako, ez dakit, buran dauka, baina oinartiko okerenak, beraz, hau konfirmatzen bada eta pasatzen badia, ez dakit, 85 150 izatera, bidean utziak alderdi popularrak tradizionalki euren aurkari nagusia izan dena nik uste, aspaldian igual ez daukatela, ez baina gaur daukatela ospatzeko, gero buruko minabiak bihartu horrela hasiko dira, baina gaur bihartu. Zenbaketa uniko 74 bueltan dago Espainian, 124 zerreku lortuko lituzke PSOEk, 75 PPek, 57 Ciudadanosek, beraz oso gertu leheneko. Honetan dagoela, eskuinaren krisia ari gara zuzenean ikusten momentu honetan, ez? Gauaren hasieran komentatu dugu horrek ontzatekela, baina 73arekin PP eta Ciudadanos 8 eskainoren bueltan egotea, nik uste hori benetan esanguratsua dela. Vox 23 eskainutan geratzea, nik uste hori ere esanguratsua dela. Egia da oraindik falta dela, eta agian egoizta lau esateko, baina uste dut PPek bihartik aurrera gaur gauetik hasita
krisi nabarmen bat daukala begien aurrean, eta Ciudadanosen emaitzek, Ciudadanosentzako niretzako emaitza onak izan daitezkeena, nahiz eta gobernura ez sartu, eskuinaren nolabaiteko La vida de Brianen ikusten genuen hori ez da. Normalean ezkerrean gertatzen den zatiketa hori, momentu honetan eskuinean. Beste puntu bat, agian zaila izango da Riverarentzat ikusita izan duen estrategiarekin gure egin duela nabarmen orain esateak esorekin agian bai, zentzetek niozen esorekin bai, ikusita, estrategia horrek emaita eman duela. Nik uste Sánchezenak emaitza hori gutxinez, ez dauka disjuntiba hori, ez independentistak ezian, ez batzuk eta ez dugu astu da, gaur ospatu dela Valentzian hauteskunde autonomikoak eta horrela ezkerreko blokea bide irabazten eta noski, horrek ahalbideratu egiten du gainera Pedro Sánchezen gobernu ere norabide horretan joatea ez. Baina nik lehen iztitxo bakatu egiarka ipatu duenaren aritik eta orain Felixek esan duenaren aritik gustatuko lehizaidake datorren hilabetean ongelgo astetan zehar zerralako desbana daiteken Alderdi Popularrean zerrendak udan hauteskundetako zerrendak. Ez que azte honetan bertan hauteskundeak ospatu horretik hainbatek hori egin badute, beste Madrileko presidentoiak gustatuko lehizaidake momentu joandako kide horrena. Bai, baina gustatuko lehizaidake jametan zerrek jende onduran horren etxean Alderdi Popularrari baiezko emanda tokian tokiko hauteskundetako alkateaiak izateko esaten nazio barrian beste zabeiten pentsatzen atzibako dugu, eta nik uste dut horreko jametean dramatiko zen. Urteko inkestak ere interesanteak izango dira, fizika ateratzen duena posta elektorala ikusi nahi otez da, jakiten dugunean Alderdi Popularrak zenbait atera dituen eta zenbat jendek esaten duen Alderdi Popularrari botua eman ziola, ez? Hor egoten diren karteak interesgarriak esaten dira, ze jendeari gautzen zaio horrentzia beste bat eman dela, edo inbertzu ikusten duela, ez? Eta nik uste konfirmatzen ba, niretzako bintzak, hau izango bintzatekela, ez dakit, gaueko sorpresa do, ez da, Alderdi Popularraren beran dau, ez dagoela justifikatua, nolabait Ciudadanos eta Voxek irabazten dituen botuengatik. Eta beraz, blokei dagokionan behintzat, ematen du, banaketa horrek, ez dela duen aldeza izan, ez? Eta bipartidismoaren bukaerari buruz, bazirudien, aurreko hauteskundeak eta ikusita, bukaera hori zera iritsi nahi egin ere, azkenean ikusten genuen nola agertzen zen PSOE eta gainintzekoak makulu izateko aukerekin, eta gero PP, baina gain ikusten dugu nola eskumalko aldean, bai badagoen aldaketa nabarmen bat, PP-ren galera horren ondorioz, eta ikusi beharko berregituratzen diren alderdiak, eta azkenean ikusten zirugak 18ko transiziotik Alderdi Popularrarentzat hau dela hekatombe izugarria, azkenean da alderdi hegemoniko izatetik eskuman pasatzera izatea iaia besteekin lehian dabilen beste alderdi bat gehiago eskuman. Gero bakaleari gara ikusten, agian planoa aldatuz gero perspektiba hobea izango genuke, baina ematen jende asko ez dagoela. Jende askari dagoen nik ez. Uste dut, segurako, gauza horrekin ez da, konpontzen kongreso berezi batekin, edo fundazio esparsoak ere, nik uste segurako eta kasado, nik uste hain da hundia jipoia, ez dakit ez nik ez nuen eskola martzen dut, eta ez dut inak betzuela espero ez, baina, nire bakatu lehenko gaiera bortatzen, baina berriz ere, arrez horri, ebaldean ikusten, eta ikusten da nola, nobedade hori da, Alderdi Sozialistak, iguela hundiak izan dituen horretan, nahi ez, behar zain irakurretaz gena, Alderdi Sozialistak, iguela hundiak izan dituen tokitan, Bildu bere iguela handia izan du, eta EAJ bai, behar zunbiratu nahi, baina azkenki aipatu du EIDR-ek, Batzen herria zonika. Esan nahi nuke, eta eguneko gauzarik bitxinetako azkaitik irortatik etorri da, urrestilatik ez zuzen, azkaitik dira, zepatitu du, autesten agertu da, bilete bat,
konstituzioa zer ikasteko helburua ez dezaten. Eta norbaitek 20 euro sartu nahi du Urrestillako hauteskunde horretan bideak eta kasado konstituzioa. Ikusten, esan diztugu, Kolon plaza simboliko horren alameneko hotel batean elkartu direla alderdiko kideak eta kaleko giroa hauxe da, ikusten ari garen hori. Ez dakite bera hori entzuteko moduan gauda. Bestela ere, ikusten da. Bistan da, jende ugari batu dela. Gero kaleko irudi hori agian, gero hobeto ikusterik badago, bestelako balorazioa egingo dugu, kale izkine bat zelako, baina, esan dagoa, matuzten etzegoen da mugimendu askorik. Beste boxek, azkenean inkestek, beste puztu zuten boxen espektatiba, ezen abaskalek esan du askotan, ez? Edo zein enbritza ona da, ez? Eta ematen du, zera zentzu horretan. Baina ez da horrela gertatu, eta nik uste espektatibek eragin dietela, azkenean, segurazko gara nintzen dut, norpegi iluzio horiek, ez horren postik egotea, nik uste boxen, ikusi beharko dugu fenomenen noraino iristen den, baina ematen du hau zala bere momentua. Lehen ez dutxuko esan duen bezala, Podemosen momentua izan zen, ezta? Emaitzatik amenak batzeko unea azkera. Unea ematen zuen hau dela, ikusi beharko dugu nola evoluzionatu duen, eta eskuinaren refundazio hori noraino iristen den. Baina, bere momenturik onenean, onaino iristeko gai balin bagera, hemendik aurrerako espektatiba ere, ez dakit duzen puntura iagoa izango da, ezta? Zuen ematen nola izango zenik, Andaluzian edatako zena ikusita, baina badirudi boxek eskumako blokeari dira kalte entzuzen. Azkenean boxek duen politikaren eskumaratze hori, eta azkenean inbeste markatu du agenda, horrek Ciudadanos eta Peteri egin diola kalte, eta azkenean ez zirudien, ze gero eta berriro inkestek aizatu dute, iruko hori osatzearen posibilitatea oso seguru geratu da, eta kalte dut bali hori zen da eskuratu dut. Egia da, Javier Andresek, aurreguneko eztabaidan, eta egin, aurreikusi zuela bere alderdiak pixka bat galtzea, honegaitik, aukera gehiago zendirako eskuina. Nola ere, berak ondo hau eta zazpi eserleku aurreikusi zituen horra horretan, bestelakoa dela. Datu berrienekin, eguneko 71 zenbatu baina da, 75 zenbatu izango dituzte PPek, eta esanakoa, 57 Ciudadanosek, 35 Unidas Podemosek, 23 Voxek, eta 23 lirateke PSOek lortuko dituzten eserlekuak. Eta Nafarroa aipatu duen batetan, orain zenbaketa uniko 89 da, okerestan dago, eta hor EH Bilduren ordezkaritzari legoke aukera horien artean, beraz, bel postuetak tokia izango duke kongresuan. Ez dakit ineki beste daturen bat alkazten, hori dagoke ez argazkia osatzeko. Badirudi senaturako aldaketa hautagaitza irabazten ari dela, eta hori ere nobedade izango litzateke, aurreko hauteskundeetan hirutik bakarra sartu zuen hautagaitza, eta hori irabazten ari dela senaturako aldaketa hautagaitza. Kongresurako, euskal guztia sakarren zira komuniatu kasu honetan, baina bai egia da, metaforikoki, baina bai egia da azkenean, buruz hori ezko bilduk ara ez bai gortzen duzu sakarren ziren. Arkatu orduan nolabait metaforari, baina egia da, ikusten dela joera bat, ikastoterik nire eta kontuzu eguzari nolabait ikusten zela, nolabait Podemosek galtzen duzuen boskak, ez hori direla bai, eta baita ere atxegitura, eta nik uste dut urrein hauteskundei begira, horre badakara zer esanaz, azkenean kezkatia zegoen Nafarroan, Podemosen dagoen barne ustea denaki, eta boto horiek behintzat aktibatuta badaude, behintzat abstentzioa ez badoaz, eta mugitzen badira aldaketaren gobernua osatzen duten gure espalda horietara.
arrakastara izan daiteke, joera moduan, beti ere ez Zegoen zalantzetako bat, Podemosen barne euskura.
Yo agarrado desde aquí. Está con el quinto. Hasta que no van a ir antes. Pero hasta que no haya tiempo esan ia ez da jarraitzen ere gelditzen hori Madrilen. Jakin dezagun Bilbon Julen Etxebarria lankidea da bertan eta ze giro bizi dute. Julen Etxebarria, Madrilen esan dugu Genova kalean, atarian behintzat ez da inortxore gelditzen, zauden egoitza horretan, ez dakit inorra agertzekotan baden, edo orain ikusten zaitudan moduan, bakar zauden. Hemen kazetariak bakarrik gaude, egia esan esekutiba, Euskadiko Ppren esekutiba bituta dago, hauteskunde gau hau jarraitzen, botoen kontaketa jarraitzen, eta gu emozio handiz ari gara denenen hemen botoen kontaketa hori jarraitzen, batez ere maratoren eserlekuari jarraipena egiten ari gara, agertu, horrentxe bertan desagertu, EH Bilduk daukalako laugarren eserleku dia, laugarren eserleku hori,
desberdintasuna, diferentzia oso txikia dela, 3 botokoa edo dela, esan digute, orain kontaketa doan bezala. Beraz, Euskadiko PPek ez du erraz izango aurreko legealdian izan zituen 2 eserleku horiek berreskuratzeko, Bizkaikoa galdutzat jo daiteke eta Marozorena momentu zune honetan ere galduta daukate, baina oraindik kontaketak jarraitzen du. Ba, ikusiko dugu kontaketa amaitzen denean, Marotok eserlekuari usten diola lezion eusten eta emaitzan arabera, berak agerraldirik egiten duen, presa horren zerbait adierazpenak egiten duen ala ez, jarraitzaileak jakin binez izango baitira, eta bertan gertatzen den guztiak kontatuko dizugu. Eta orain kontatuko dizugu, lehen ahalegin bat egin dugu, baina baktometroak zer dioen. Aukera, asko daude, eta ikusi egiteako da, bihartik gainera, elkarren artean. Nolabait PSOE Ciudadanos gobernu bat aliantza hori ahalbidetzeko. Unidas Podemosekin bat egin da, aurrekoan egin bezala eta babes puntualekin, jeltzaren aldetik eta bestelako egingarren batekin eginda edukitu nuke Sanchezek eta jakina da PSOEren eta ETAren artean harremana ez dela txarra, ez da halako bere. Elkarrekin gobernatzen ari dira kidegoan, eta ikusiko dugu Nafarroaren zer gertatzen den. Nik aurriko zitekin gauzetako bat zen, eta da, oraindik Unidas Podemosek Alderdi Sozialistari eskatzea gobernuan sartu nahi duela. Agian egoera honetan zailago. Ikustu saiatuko da, nik uste legitimidad da, zilegitasuna badauka, zilegitasuna Pedro Sánchezek, sekulako amintza lortu, eta lehen egin horretzioen bezala. Unidas Podemosi, diferentzia handiak dela, zilegia dela eskatzea, eta ez ematean ere, bai. Baina uste horregun daitekela borroketako bat. Eta horrek nire zalantzara, baina eskakintazunetik, ez alda erosoa Unidas Podemosentzat gobernuan egun gabe babesa ematea, eta horrela baldintzatzeko ere bestelako ahalmena daukatzen dira izatea. Baina, nik uste dut egonkortasuna importantea dela, eta nik uste dut Sanchezek ez duela niko, gazterik ez duela, une lardian pasatzea, besketa bakaidu, besketa zea, eta mehatxoa, nik uste dut egonkortasuna niko duela erabatera, baina bilera lehen, aipatu dudanaren aritik,
Uste dut beste gobernu asko deusatuko direla berreko hilabeteetan, udaletan, erkidego autonomoetan, eta uste dut akordioak orokorra beharko duela izan ez, baina agian iruditzen zait borroketako bat edo zentzen eta Unidas Podemosen artean hori izan daiteke moduetako bat, entzuten dugu Unidas Podemosek eskatzea, edo zukitza gobernuan sartu nahi duela, eta Pedro Sánchezek esatea, blaken duela gobernu iruditzen zait, Unidas Podemos hartuko galdetzen zetan gobernuan, bere gobernuarako joaren bat ditzatekela, ikusiko dago azken Pedro Sánchezek gobernuan sartuko izanetik, Podemosek dugu egiteko kapazitatea eta agiala lortu dutela batzuk, baina ikusten da elektoralki horrek ez dira egingo azken hilabetetan, zirkoiak era batera esateko berakada, areta handiagoa ez dituzten egin boska instituzionalak nolabait jartzeko argitiko da. Ikusten gehiago boska batzuk aldaketaren aldeko zirenak, nolabait lehen aipatu duzuen anti-establishment, anti-sistema kutxuak iruditzen zait, sorberatik seguruzioa azkarra izan dunitzak, baita saldu nahi izan dutela bere instituzioetan daudenean, fidagarriak dirala, proiektu gorrera eramaten dituztela. Nik uste dut, Unidas Podemosen galdera ez dela alderdi sozialistarekiko izan duen horregatik, bere barne eztabaidak eman du egotan zatik eta izugarriatuko guztietan, hainbat aliantza hautsi izana, Galizian, toki askotan nik uste dut, benetako arrazoia zela alderdi sozialistarekiko izan duen jarreragatik. Alderdi sozialistaren makundu izatea. Baina kampainan argi adierazi du Iglesiasek behin eta berriro, beraien helburua, Iñakik esan duen bezala, gobernuaren parte izatea. Eta nik uste dut, eszenatoki posibiletan, Sánchezek komeni zaiola, 150 piku izango dituen, sustengua izango dituen gobernu zentro bat eratzea. Eta horrekin, jun daiteke adibidez EAJ-rekin akordio bat izan da, gehiengo erlatibo bat izan dezakeen investidura bat bilatzera, eta hori gertatu daiteke, lehen izan dugu ere bai, bigarren itzulian ez da gehiengo absolutoa behar, eta gero, segurazki, bloke sendo batekin, hau da, Podemosek eta EAJ edo Podemosekin bloke sendo bat eukita, jun daiteke legea ezberdinetarako akordio diferenteak bilatzen, eta nik hori posible ikusten duen, baina hori abiatuko litzake lehen bloke sendo bat. Eta hori emaitzanekin bideragarriagoa ikusten dut, Ciudadanosekin akordioa bilatzea baina ezin momentu honetan ja gauen dut ikasita, eskuinean ikusten hasiko gara eskuinaren lidergokorako talka hori. Eta nik uste Ciudadanosin berari ere, nahiz eta nik ez dut asko sinisten kanpainan esaten diren gauzake, baina eskenatoki honetan Ciudadanosek bilatuko duena da PP guztiz esegitea segurazki, eta horretan berari ere ez zailu interesatzen dugu ez dut horretan jartzen. Zenbakiak oso argiak ematen duten ala ere ez eta irrendero hogeita bosta ikusten dugu, eta hor batuk eta ezberdinak egin daitezken, errazta eta matematikoa ere ez dut ikusten, ez uste bihar esango dutenik esan edo pentsatu horrela izango da, uste luze joango direla negoziazioak, erkidegoetan dauden soeko buruak esango dira resistenteak, baita ere paktu badago hori errepikatzea hori erkidegoetan, hau da, iruditzen zait, emaitza ona dela alderdi sozialistarentzako, baina nik azpimarriko dute bereziki oso tarte handia ateratzen diolako alderdi popularrari, ez? Gero, zuk esan duzunaren inguruan, babesana egia da, nik uste pixka babesa gukoa bilatu nahiko duela, amarriak eta ikusi eguna, amarriak dira ez, esan duzu, legealdi bat planteatu, denbora guztia, nolabait, nahi bat ez duen mehatzu edo dena delako hiekin ibiltzeko ez, eta bera gainera, Sánchezek azpimarratu du, berak ez duela nahi zentzu horretan ez nahi dut, babesa horrei begira independentisten botua, eta dauden bezala zenbakia gainera ez dira beharrezkoak izango ez. Gero, Podemosek gobernuan bai sartzaren inguruan, egin dezakeen eskera, zilegia da ez, baina nik nahiko zail ikusten dut Sánchezen partetik ikusita zen babesekin geratu dira, baina eskartzea, noski libre kontuan izan behar dugu,
eta hori usteko. Ez egin gogoratzen izaten Sánchez Espainiako erregarekin bilduta zegoela nola atera zen Podemosia bere gobernuarekin izan, presidente izan eta barruan. Bueno, nik uste gauza badala egitea zure alegatoa eta diskursoa, esango dugu instituzionalismo edo praktika horien aurka, baina gero ez dute resistentziaren jarri alduten lekuetan egoteko, eta hori zait kritikatzen, ondo egiten zait, ez? Orduan, sobreran izan zaitezke gauza bat, baina baita ere, hori pragmatismotik, Podemosek ere esan du, eta gutxot ondo egin duela esan ez, gu hor egon garelako, neurri sozial hauek aurrera atera dira. Da nik uste hori dela, nolabait bere diskursoa edo bere marka izan da, ez? Oso polarizatuta egun den kanpaina batean. Eta nik uste hori zerretabilizatu dela. Podemos aztertzen, edo zein alderdi aztertuko genuken morberan, alderdi batuan, esanak oso urte aspaldi, baina oso urte gutxi pasa dira, eta nik uste dut Podemosek ilusioa sortu bazuen, eta gogoratu behar dugu, duela 4 urte. Bai Euskal Herrian eta baita Katalunian ere lehenendaga izan zela, beste gauza batzuen gatik izan zela. Eta nik uste dut hori ari dela erabat desagertzen, eta iruditzen zaiz zilegi, eurek estrategia instituzionalistago hori hartzea, iruditzen zaiz neurri berean dela toki askotan, euren berakararen joera hori, frenolarik eta inolako paliatinolarik mantentzeko bide bat. Horren erantzuna da, Nafarroan gertatu zaiena, Madriden gertatu zaiena, maila baten, erkidegoan ere gertatu duena, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan batzar nagusi guztietan izandako elementoak, eta beste Katalunian gertatu zaiena zer esanik ez. Esan edo nik uste horrek erantzuten dira alderdi egiturari eta alderdi izaerari. Alderdi bat jaiotzen dena, bere burua alderdi zuk esan duzun bezala bentxe, alderdi izendatu gabe, gu asamblearioa bera, eta bide horretan deskubritzen duena, asambleario izatea oso zaila dela, eta benetan alderdi egitura batek, antolakuntza idazkariak ordena jarri behar duela, eta egungo idazkari nagusia, lehengo antolakuntza idazkaria dena, beraz, horrek badauka ere izaera bat. Egiten dion, adibidez, Euskal Herrian eta Katalunian, hor bazegoen nolabait botemaren partetik, nolabaiteko esperantza bat Espainia aldatzeko, eta Espainian ere eragiteko, eta nik uste dut hori nabarmen ikusi dela Podemosen bilakaerarekin, gaur egun ezinezkoa dela orduan, boska horiek benetan, abertzalen gana pasatzen da dira, horrek zalantzari gabe Katalunian, eta ikusten dugu emaitzetan nola abertzale oso emaitza dauzkate, eta baita Euskal Herrian ere eragin nabarmen alduko dugu zen, aldabait ilusio joko hori mugitzen da, aldatzen baldin bada Espainiako Madrileko marko horretatik Euskal Herria. Horrentxe ez ditxu dago Euskal Herria esan dezula, igual ondo dago emaitzak edo eskainiko kurateria ikustea Euskal Herriko perspektibatik, zer denbora guztian ari bera ganatzen erkidegoa eta Nafarroa, eta behintzate esateagatik momentu honetan dena batuta EAJ eta alderdi sozialistak seina eskaino izango dituzketela, momentu honetan dagoenarekin. Elkarrekin Podemosek 5 izango dituzkela, Euskal Herria Bilduk 4, eta Navarra Sumak edo Eskuinak 2. Eta hori izango litzakela Euskal Herriko errealitatea, eta hori ere hausnarketarako uste interesgarria dela, ez? Esan zifra guzti horiek elkarrekin ikustea, eta esatea ze argazki transmititzen dugu, eta nola bideratzen dugu eserleku horiek, ez? Bosgarreko espazio ere tradizionalki, eta nuken ez beti ez, janero gura herriak eta izkiotez, beti esaten duen ez da, gure mapan esan dugu lagunka zeudela eta barreta, baina egia da, bosgarreko espazio bat ere egon badela, eta nolabait Podemosek indartu egin zuela, ez? Batzuk lekuetan jartzen zuten, beste batzuk beste lekuatetan, baina espazio hori egon badago, izan daiteke Podemos, edo beste egitura batekin, edo beste izen batekin, ez? Eta nik uste, segun eta ze norabide hartzen duten, erabaki asko balintzatuak dituztela, asko gara Nafarroatekan, baina baita ikusi dugu, nire ustez Katalunian ez dakit azkenean nola geratu den, baina nolabait jarri dutela hautagai oso esaguna, baina nolabait esango dugu tesi independentziatik gertuago. Eta separatu zaio Podemosi bera joan dela, ez? Orduan, agian Podemos zen edo lidergo bezala, zuzendaritza bezala, bazukan hildo politiko bat, unik uste dut, baina ez datorrena bat, esango dugu, bere botu maila izati handi batekin, ez? Eta hori pasatu zitzaion baita ere PSOE-eri Katalunian. Katalunia aipatu duzu, 97% zenbatuta ia,
lehen indarra, baita boto kopuruan ere, RC litzateke, eta PST bigarren, 15 eserleku izango lituzke RC-ek, PST-ek 12, eta bototan, 900.000 botoen bueltan betik, baina gertu egia esan. Eta Junts katen aldetik, 7 ordezkari lehenbeke, hasieran ere 7 izaten zituzten lehen datuek, eta ematen du joera hori mantentzen dela. Bai Eskerra Republikana eta bai Junts Kataluniak inkestek baino gehiago. Eskerrari kanpaina osoan zehar 12-13 eta ematen zizkioten eta 15 lortu ditu eta Junts Kati 3-4 eta orain 7 ez. Eta gaina, bazegoen susmo bat... Eskerra normalean gehiago ematen zizkioten eta gero galdu dute zituen. Eta bazegoen susmo bat independentismoaren baitan horrelako furikular efektu bat egongo zela, baina momentuz guntzen Junts Kati galdu duena izan da Bartzelonako laugarrena, besteak ematen duen ditu, eta ez du izan debaterik. Izan duena da, soberanismoaren baitan, segulako deskonpensazioa hor da. Baina nik ados nago, eiderrek zioenarekin. Nik uste Eskerra Republikana batu duela Podemos inguruko boto asko, eta gero baita ere, nik ustez nobeda historikoki, prozesua, eta independentismoaren bisestra hau, hasi horretik, bazero, Eskerrean eta boto maile kopuru bat, hauteskunde orokorretan, Alderdi Sozialistarena joaten zena, baina momentu honetan ikusten independentismoaren baitan marragoak gaindezina daukatela eta Alderdi Sozialista izan. Ez da, beraz egin dena da, nire sorpresarako hartzen du independentismoak, esaten dut, Eskerra Republikana nik hemen esan dut bezala ez nuela uste neskapen izan bezala, eta izaten ari da, handagoz lortu ditu, eta independentismoak emizaztu eta egin du. Egia bat eta zein denbora hauetan, enpuluen komune inguruan zekutetak egin duela, adibidez, Kataluniako parlamentuko hainbat parlamentarik, Barcelonako udaleko zinegotzean batek ere bai, egin alderretik, eta Eskerra Republikanarekin ainatuela, eta soberanismo zela horrek, Eskerra Republikanan zen sorpresa zen azkenean, gauaren hasieran, inkesta horretan, Front Republikak edo zela ez dela posibiliziko, nik Kataluniako hau sorpresa. Nik hartu da, Katalunia tradizionalki aipatu izan dela, boto dualaren ez da, eta nola boto sosberdinara izaten zen, autonomiketan eta horretan, eta horretan, botoak mobilizatzen zuela. Salbuespedezko, salbuespedezko emaitza egon. Feliz? Nik uste dut gainera transbasi horiek ikusi ditugunak eta idarak ziren bezala beste batzueran handezen dudenak, momentu honetan eta urriaren bateko gaztegunetan eta kapatutako guztietan handeren ikusi dugu nola indatzela zen nagusiku Eskerra Republikaren posizioa. Egia da, Puigdemonten nahi esan duen bezala, Elkati emaitza askoz eta matizizioa, eta malde batean lehen esan dugun espektatiben kontuenatik. Hori zigurtu egin gozela ikusten zen. Baina hau ere bada nola baiteko batzen, esan espektatibek jokatzen dugulako. Independentistak danak indarritzen zen, Euskal bere egin dut hartzeko ez dugu aztruaren Eskerra Bildurekin izan dira parlamentari bat, eta horrek ere determinatuko dugu. Talde parlamentario sortu Hala, esan dute... Zer eskatu bat zen edukazio bideatzen ziren, nik uste, posizio honetan ere egongo dirala estrategia ezberdinak atuzalikeko horrean. Zenbaketa batzuk eguneko eguneran berturatzen dira, esatenako Euskal Autonomia Erkidegokoa, baina behinbetiko datuak bitartean, senatuan ere errepasatuko dugu orain ez dut bitxi esan dugulako honen inguruan, eta datuak berrituko ditugu, beronen arabera, bozketa iasan azkezaren motela berrikoa kasuenetan, baina PSOEk 16 esatatu lortuko dituzte, PPek 49 gogoratu ezagun, orain arte gehiengo osoa zeutala, RC-ek 10 senatari izango dituzte, bederatzi nahagasunak 3,
Ciudadanosek 2, Junts per KTek 2, eta EH Bilduk bat izango luke. Hau ere, hartu behar da, neurriz eta tentuz, zuentzia handiz, oraindik argazkia berde xamarra duelako, bueno, behintzat, hor bai ikusiko litzateak, zure baterako, egitaren ordezkaritza igoko litzatekeela, eta, printzipioz, joera monton litzatekeela, personen gehiago nagusiko hori, izateko litzatekeela, eta PP-ren gainera listakan litzatekeela. Aipatu, alderdik asko aipatu ditugu, guztiko litzaileak, EAJ-ren emaitzak edo aipatzea, ez erranki asko aldatu delako, baina tiko izak, ez dakit nire kasua izan da, azkenengo bi astetan ere, bai somatu dut, Euskal Bildua zaukala, ea, bai, Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, botuak gana altzen, ez da, ez eren gana, edo, zen da, Euskal Bildua eta masea suspetsua eta fuzuela ekarrekin Podemosetan, ez? Eta bueno, nora goaz, ez da nire mamerrizu botua esateki, ez da zidagarria eta hor, bueno, beldur bat edo, ikusten ziko. Esperientziekin gertatu denak ere, balentzatu du kanpaina, eta azkenean hori erabildurik esateko, peso ez dela juratzekoa, eta eantzaren lakundua beharko ditzatekela, lakundua hori ekartzeko, ze hasieran kontrako mani zuen, ez? Egutegian, beti egin bostela, alan bat dizela, baina gero horrek ere izan du hauteskunde kanpaina. Eta hauketzen ez izan bat, eta ez izan bestea, ez? Nik uste dut, Feliz, gina hemen, nik uste dut, Euskal Telebistako programaren batean toko dira, eta horri buruz intzinetan nazen dira, batzuen egituko zaio, merkantilismoa trista dela, beste batzuen egituko zaio, lalotxoa dela, konstatua berroi urte, eta gabe da baina horrela ibiltzen. Hori dena, baina iruditzen zen, Euskal Herritaren partean batek esaten du, Euskal Herritaren partean batek ez da gozada, hola beharko nukeen, baina logika, hola ikusten dut, markoak izanela, txalotu, izan dut, sekulako lan egin dira, lehian zeak, ikusten da, terrorista bat entzun dira ere, izugarri izan da, eta gazta, beste goza, inmeditu bat egertatu da, Gipuzkoan izoli, joli garriko, Gipuzkoan dirapen jartza, eta kampaina mora egin ikustea, askotan lehenengoa ere izan dute, Gipuzkoan adrez, Gipuzkoan irasko, eta adibes duen egiten entzen osoan patxikari, eta nire dut, Euskal Herritzalea jarrikoa, eta Gipuzkoan jarrikoa, hori zen honda, eta barranetan izan indarguna lindutari, eta nik dut, hori egindak eskertu dugula, baina azken final, niretzako gako nobea da, alderdi sozialistak, segundo gantzan dut dugula, agertzen bat, eta hori da, eta hori da, nire ustez, nire pensari, hori da, soziologoak eta kolak, Podemos Zapateroaren garaian ere, bai Euskal Abertzaleak eta bai Euskal Herritzaleak izuak gargan guztio Zapateroak erantzea Zapatero ere, berria esateko negozioetan nagetek hau lortuak edo botuak beharrezkoak izan dira. Eta Bildu ez du aukera izan ikusko dugu horrela. Bai, sartzen dugu ere Bildu errezarekin moterak komentabilizatzen ari dela eta errezarekin moterak edo gaituzuna
erabakitara dantzat, eta dekretua izan bat zuenean datetik edarreteko argumentari, eta bestetik orain dena emergentziaren esparruarekin polizia lotu nahian, eta etxean gazetan lotuta erreferekin, eta gara kanpainan hasieran deserotu oso ikusi dituela, saiatu dira markatzen PSOE-rekiko alde hori, arriskuen ikusten zutelako, zeriala Arajeta eta PSOE-ren marketan, hauteskunde orokorretan transmasa izaten dela historikoki eta Nik ere bereziko bezala oso ikusi duen azata kanpaina hasieran, partizan eta orientziren adierazpen batzuk PSOE-rekiko eta iruditu zitzaidan indikadore zirela deserosotasun batena. Nik uste egia da orokorrean Euskal Herrian ondo baldatzen dela EAJaren lana transferentziekiko, baina AP78arena iruditu zitzaidan beharrezkoa etzan elemento bat. Nik uste fortzatu zutela bi alde hori elementu hori nahi gainean jartzeko ninu beharrik etzikenean, eta hori iruditu zitzaidan hasierako urbilitasun horren elementu bat. Ez dutxuk esan duen bezala, nik uste ondo bideratu zutela gero, eta Iñakik esan duen bezala baita ere, uste eta bestea nor elementu garrantzitsu dela. Baloratu dela bere buena, bai bidean eta bai bidean eta horien behar dela eta beste figura, bidealde diferenteetan hortuta dara egiten ez. Eta egia da, EAJaren gaitasuna orain errekuperatzeko lehenengo posizioa hiru lurraldeetan edo erkidegoan oso nahi izan da berez. Eta horren mindan lehen esan dugu ezin da zuela irakurketarik egin hurrengo hauteskundetara begira logika diferentea dalako, baina nik uste dut bai EAJ, bai EH Bildu eta bai Euskadiko Alderdi Sozialista ere oso indartuta ateratzen direla hauteskunde hauetatik hurrengo hauteskundetara begira, bai toki eta foru hauteskundetara begira. Autonomikoen aurrerapenaren segundoa izan genuenean, bai, ez dut egin dela bilabete, gobernu sartzen da Madrid ere, ez oso panorama interesgarri geratzen dela, eta ikustu gaueko azkenean Bilduk lortu edo ez Nafarroako baina osagai du, ikustu Uniko largo mazortzia azkenako akila, etxerriko pasabiako esan dute Nafarroan. Bale, okatzen, bost esan egin, araban da zean, eta zertara diok edo Felixe izan bezala, Bildu irukin geratzea eta bostu geratzea oso botu gotxioena da. Ni irutzen zen dena, bat ez dugula da. Hor, bale, zaitzeko gaila uratzatuko dutu izan, eta dugu baina, esan edo da, hori momentarako hauteskundeak oso interesgarria. Eta bai Bildu eta bai Alderdi Sozialista Euskadiko Jeltzalea indartu geratzen dira. Zerrendak itxita dira, ez dela ari izan duen bezala, gustatuko ditzaileak jarrera, aldugu pugulako eta zerrendetan, bai euskaman aurketen, zerbait jenden nahiko duke gara jende egitea edo ustea, ez baina, bueno, Nafarroari dagokionez, nahiz eta Bildu, ez lortu azkenean, eta aian lortu zela, bere eserrekua, eta nahiz eta aldaketak senatari lortu ez, eskutuzko sortezenak, nik uste dut aldaketaren gobernuan bizi eta egitxe dela, batez ere, gero gaik eta Bilduko behutxe dinotenako zean da. Eta ikusi dugu, ez dugu azperea, lehen esan dut bezala, hurren hauteskundeetan, Nafarroan ezberdin oso, hainbatarretan, adibidez, geroa bai altxasun dugu horrelako da, nik uste dut akaritzen gara zin duela, eta esan dut horrako eusio garko zot jarria garitza dutuko duela, guzti asko hori lehen ez. Beraz, ikustu bat dago zeretan, bai uste dut da, gaur eta hau, ezin duke esan dugu joaite batzu, baina aian alkatetza, gaztuzko alkatetza, alderdi popularrak guzti gaitzakoa izatela, eta aian gaztuzko alkatetza beste bide alkatetza, eta nire nola gaitzen esan dugu irabaztea, baina guzti dut hauteskunde orokorrak izan da, eta egin zen izan da EH Bildurentzat, eta EAJarentzat ere, bai bat eta bai guztia oso pozik naitezkera, batetik EAJak zornotzaren agozko, mantentzen duen lehenengo gobernuaren posizio hori, eta EH Bildurentzat, azkenean bototan jaurera gora egin du, gaitasuna erakutsi du, Podemosetik erakutsen buskan
hartzeko, tenemos zalantzari gabe, urrengo hauteskundei begira ikusten zutela horrek, baituko dela extrapolazioan, ez eta hauteskunde ezberdinak izan, azkenean agerara alderdi abertzalei buruz eta hainbeste espadu funtzionatu boto dualenek orain, aktibazioa egiten da alderdi abertzaletan horrekin inauguritatuko dela. Zelantza zegoelako, ez? Gaurko ematzek, zenbat baldintzatuko luketen datorren hauteskunde deialdi hori. Eta gura baik aurrekoan, 2008an, 14.000 boto pasatxo lortu zituen, oraingoan 21.000 lirateke, eraz esan dugun gorakonari mantenduko litzateke, eta printzipioz eren esaetan litzateke, egia da, gorazko joeran daudela basiteratorako EH Bildu eta PSN ere. Nabarrasuna lehen aipatu dugu, Ciudadanos ere hartuko balitz zenbaketa horretara oso bestelako datuaz dukatela 2008an. Lehen indarra lirateke bozkatuena gaur, baina ehuneko 29 versus ehuneko 38. Batzuk inkuso ditut bi errealitate, ez dikutxenez hiru edo gehiago ikusten ditut, zerbait esateren ez dena, baina nola dena hainbeste simplifikatzen dugun, eta klaro, gaur geratzen bazara gona zero, atera du, zer esan begoia zaukatu da gundia eskeia bikuzten ditugu. Bai, horren, sauzeit endugaz zaiola zehaztasun ez, eta ia gaurko golan ez duela demora, eta nire burua horren dugunan entzuten dara nire. Hori zantzan balorazioa gomese den zen, eta ezin dugu zertasun guztietara joa edu ez Ciudadanosen ez da. Eta errealki nire ezak dira behatzen zenbaki gora, horrekan oso gaizkatera zerrekoen banaketatik. Orduan, hau gero ia egunan beharreko balorazio esan dugu sakon. Zerreko banaketatik gaizkatera poden buruan. Gero nabardura bine exatza gaztatu dugu. Nafarroaren buruz, zerren esan du zagarrantzilatuko gaizkira datunean, zerren da azkenean boto malderekin kanatuari da, gehiago esan dut, esan dut sinatuan bazagoela aliantzari, bazen modu bat ere, guztira eramanen zepestean indarrak indartzeko, eta ere horrek nolabait aldaketaren gobernu horri ere, konfidantza horrek emango diote beste garoz bat. Baina, bueno, nola ere uste dut esan nahi emaitzak geroa behirentzat, esan nahi dira atxegirentzat Nafarroan, esan beste Podemosentzat, baina, bueno, bintzak erlauko horrek ondo izten du erronka honi, kontutan hartuta, hauteskunde estatala dela, eta bintzak ere, ez dira egin ere, hauteskunde horri zen. Nola zegoen Nafarroan, nik uste Podemoseko oso referente garrantzitsu ezakalako Nafarroan, duene belarran zela, presentzia asko eduki duena baita ere estatu mailan, azken aldian, eta horrek eutxi diola maila batean ere alderdia Nafarroan, eta nik uste duen ikusi erura zego erantzeko den, ez da? Azkenan Nafarroan, Laura Perezekin eduki duen barri irairarekin, presidentzian eskatzen zioten uste dut beste referente batzu dela Nafarroa mailan eta igual esan nahi nena zan maila batean banaketa guzti horrek eta referentien banaketa horrek ere agian kanpoago ikusten den persona batek ere lagundu izan dezakela horreri bat egin. Voxen egoitzara goaz, Abascal, Santiago Abascal dagoeneko hitz egiten hasi delako, lehen entzun dugu, Ortega Smith, beste kamina botako dutela esanez, eta alderdikidei eta berrikidei ginez, ez dut orain zer izango duen Abascal. Os va a tocar luchar todavía de una manera mucho más dura y con mucho más trabajo que hasta ahora. Porque esto es solo el principio. Os dijimos que iniciábamos una reconquista y eso es justo lo que hemos hecho. Una reconquista que ahora tiene una voz en el Congreso y podemos decir con toda claridad a toda España que Vox ha venido para quedarse. Pero antes de nada, queremos dar las gracias emocionadas a 2,5 millones de compatriotas que han representado a la España viva. Dar las gracias a 2,5 millones de almas españolas que nos han dado lo más importante, su confianza. A los interventores,
a los apoderados, a los 50.000 afiliados de Vox que han sostenido este proyecto en los últimos años. Un proyecto que no tiene los medios de los demás partidos. Gracias a todos ellos porque nos han permitido llegar hasta aquí. Gracias a los miles y miles de españoles que a lo largo de toda la geografía nacional nos han acompañado en los mítines más multitudinarios de esta campaña. No les vamos a defraudar. Y gracias muy especialmente a esos españoles a los que hoy Entzun dugu, Santiago Abascal, Pelayo bezala hasi zuen hauteskunde kanpaina, eta gaurkoan ere, nola ez, errekonkista izan du hizpide, 2,5 milioi boto jaso dituztela ospatzen, eta egia da, gogoratu beharra dago, 50.000 boto baino gutxiago lortu zituztela 2016ko hauteskundetan. Beraz, agian ulertzekoa da, berak egin duen irakurketa baikor hori, eta esandakoak beteko dituztela egiten da. Aipatu dugu Podemosen kasuan gertatu zen sufritua, nik epe motzera bintzat ez dut aurreikusten Voxekin nahi hori gertatuko dela, iruditzen zait Voxek badaukala diskurso bat, nolabait oso erosiko zidela gehiagoetzak momentu honetan, eta gainera bere lehiakideak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, egonda orain arte egon diren moduan nolabait euren agenda jarraitzen, iruditzen zait, epe motzera bintzat, Voxekin hori ez dela gertatuko eta are gehiago, ikusi beharko da zein mendikan ez daukaten indartzeko joera. Ze badakigu, nolabait orain arte boto eskrituari buruz hitz egiten zen asko, baina zenbat eta gehiago agertu eta zenbat eta gehiago ikusi, asko direla, egin nolabait bide hori hartzeko da harretasunari erakusteko beste prestutasun bat eduki dezak, eta nik epe motzera bintzat ez dut ikusten Vox fenomenoa egun bateko lorea izango denik, kontua da honek nola eragingo duen aurrengo hauteskundeetan ere. Ze badatoz adibidez hiriburuetan aipatzen ari dira Karmena botako dutela, eta egia da nolabait aktibazio horrek sinisteak Vox etorri daitekeela eta aliantzaileen hauteskundeekin ezkerreko botoa aktibatu dezakela. Ikusiko dugu oihartzun hori nola iristen den hilabete pikora eta zein egaren daukan Sánchezen gobernu osaketak eta guzti horrek. Orduan horrekin ere jokatu beharko dute. Beke bintzat esan dute, geratzeko datozela, eta hauteskundei buruz ari garela, Europako ere hor daude, eskuin muturrak goranzko joera dauka Europan, eta hori aurreko datuek erakusten dute, ez dakiten zen gertatuko den, baina bintzat eurak hauskotuta. Gure tendentziak ezkerrak da, ez gainera aliantza egin dute, normalean Europara hauteskundeetan parte baxua izaten da, eta hori ikusi bat dugu benetan bai, baina orain egon da mobilizazio honek, edo behintzat mobilizazio goranzkako honek, aurreko hauteskundeekin konparatuta, jarraipena daukan Europara hauteskundeetan baita ere. Hauz nago ez ditxurekin esaten duenean, Voxena ez dela epe laburrean jetxiko eskuinaren birkonfigurazio horretan presente dengo direlako, baina nik ere lehen esaten denean hau zala beraien momentua, iruditzen zaiz zaila izango dela benetan, orain izan duten oihartzun hori errekuperatzea. Maila batean Voxi pasako zailorako ere, Podemosi pasa zaiona alderdi ez alderdi logika horretan. Esan Voxi oso zaila izango zailorako mantentzea egituraren kontrako diskurso hori geroz eta gehiago egituretan parte hartzen izan direnean. Eta beraz, talka horretan espektatiba batzuk ere txiko dituzte, eta instituzionalizazio prozesu horretan ikusi beharko dugu nola moldatzen. Instituzionalizazio hori asko zandago izango zitekeen, benetan gobernu osatzeko ikurateko dut, Voxentzat zentzu horretan erosoa da, gertatu gure emaitza, Alderdi Popularra osagun garatzen delako, ez dagoete premiarik gobernu osatzeko, orduan jarrai dezakete nolabait egon diskurso koherente horrekin, ez eta Andaluzian baina ez da berdinean parlamentutik kanpo egotea, parlamentuan egotea, nik uste horrek ere desgaste puntu hau badaukala, eta publikoak izaten azten dira, diskurso batzuetan azten dira hauteskunde municipala badatoz, ikusi beharko dugu hori udalak, nik uste elementu asko daudela, desgaste puntu bat suposatu dizte dugu. Ez da lekenetzera pasako, ados nago, eskuinak rekonfigurazio hori ikusiko dugu zenbatu irauten duen, zer esaten duten gaur bidea.
baino ez ikusukan. Baina, liberak izan daude, baina ematen du horrengoz itxarotea jokateko zegura, baina ez dara esan bosten duk ez duk eider boxi buruz. Boxearen burra, bueno, alderdi ez alderdi, bueno, beraien abantai izan daiteke baina desabantaieroa, ez dakatelako nolako alderdi egiturarik, eta ikusi dugu, Podemosen kasuan, horren aurka joan dela ez. A ber, Espainian gertatu dena, arrara zen, horrenak ez gertatzea. Arte maio bat egon baude, horren beste non baiten zauden, ez da ginen dikatera dian eskuineko mutura. Hala ere, bueno, gaur emaitza hauek baina esan nahi dena da, alderdi bezala egituratzea. Lehenak egon bat zeuden, beste alderdi baten atzertupean, hau da, Espainia ez da fenomenoa arrare bat beste estatuekin alderatuz, ez? Eta hon asko hitz egiten da, Europan sozialdemokrazian krisiaz, ikaragarri izan delako. Eta, bueno, ez dakinik oso ideologikoekin neurtuta, Portugalen nolabeteko kontak eman zaio, orain ez dakite monostan zer nolako gobernua osatuko da, eta, bueno, ez dakit, ez? Frantzian zertarako presioa egin aldioten Macron eta Elizabeth batzeko nartu ditu. Nora ez dakit, pizkat, igosan izatea, nekrotan dago. Eta gaini urtentatu da, aukera, baitaren, bueno, buelta edo emateko, eta ardura handira daukate, boteren urte askotan egon diren alderdi sozialdemokratak, ez? Esaten zen Espainiako alderdi sozialistak, pasote batean bilakatu dugu gozala, ia jera sinatu zuen honen gainera, ni bota sinatu zuen 2015 eta 2016, eta bueno, ez da bakarrik jaruztez gulertu behar Espainiako testu duen, esan daitekelako, arnaz bideo bat behintzat, beste, korrontarretako alderdi bintzako ere, ez dakit gero Europako hauteskundeak zertarako baina tira. Alabez dago, Reinak eta Madrid irako gara, esan? Ez, nik uste boxek orain honi egon duela, eta badauka gainera, japiak da, alderdi popularra, beste berrin pilareketa, edo eskubiaren refundazioa eta gauzeko. Nire iruditzen zaitu nahi, alderdi popularra eta zenadarozen dituguan, segurako presioak egongo duela establishmentak eta bate ezartuko dela esango dietela itzu hemen zentro eskubia berregituratu behar da, zuk ez duzu balio, zuk ere ez, eta nik uste dut orain egongo dela, nik uste dut segurako presioak hau mundu hori berriz bestera batean refundatzeko. Orain gertatzen dena da, hau entzat txarrena da, datorren hilean hauteskundeak dela. Eta datorren hileko hauteskundeako, izan daiteke jipoionen bigarren zatia. Jipoionen bigarren zatia, daiteke nolako zalantzak gabe. Alderdi batzuk pondo daude, zan edo. Eta nik uste dut Podemos bera ere, nahiz eta gaur, jetxira handia izan, nik uste dut, hainbat hilaretan, partido honetan bendez eta niko horre abiola, eta garratza honak eta badituela, etzat mundu horrek, gero Madriden zerretatuko da, ez da, baina nik uste dut, Podemosek hobeto egin dutela urreneteko erronkari alderdi popularren Vox alderdiaren egoitzan sartu dutena egin dugu lehen, eta berehala izango gara berriro gertan, baina aurretik tarte bat hartuko dugu, izan ere Eli Lizmila lankidea dago bertan, Voxen egoitzan, eta alderdiari jarraipena egiten, lehen ere aipatu dugu dira, etzela oso erraza. Alderdikiden aldetik jarrera agertzea eta valorazioak entzutea, dagoeneko Santiago Abascalek hitz egin duenez, agian orain bertako giroaren berri beste modu batean emateko moduan izango da, baina esandakoa berehala joko dugu bertara eta bitartean berritu egingo ditugu datuak, eguneko honetik nahiko gertu daudelako, baina esandakoa Madrilera heltzeko moduan daude, beraz, Xabi, konta iguzu? Birkonkista aipuak eginaz utzi dugu lehen Santiago Abascal Voxeko burua bere prentsaurrekoan, Pozarren, 24 ordezkari lortu dituelako, izan 2016an 50.000 opedet zituzten izan, eta orain 2 milioi terretik gora izan dituzten, eta haiek guztiek eskertu ditu. Luze jarraitu du ondoren Santiago Abascalek eta guztiek entzun ditu gure lankideak, Eli, halako laburpen bat egingo altzeri guke Santiago Abascalek, hor prentsaurren esan duten guztiek.
Oraindik ere hitz egiten hori da, baina esan du hau hasiera besterik ez dela, errekonkista hasi dutela eta jarraituko dutela, orain 24 diputatu izango dituztela kongresuan eta 24 diputatu horiek hainbat galdera egingo dizkiotela beste alderdiei, alderdi guztiei leporatu dizkie hainbat gauza, batez ere ezkerrari leporatu dio manipulatu izana, euren mezuak manipulatu izana. Gaur, atzo baino okerrago gaudela ere esan du, eta erresistentziara ongietorria ematen ari da momentu honetan. Espainian modu irregularrean sartzen den edonori kanporatu egin beharko zaiola, horiek dira euren oinarriak, euren mezuen oinarriak, baina esan behar da, ez dala girorik hemen, kanpoan izan gara, duela 10 minutu, 900 lagun besterik ez daude, bertan mendika, hemen hasi zuten kanpaina, hemen amaitu zuten, hau beren simboloa bilakatu nahi zuten, kolon inguru hau, baina egia esan ez dute lortu. Eskerrik asko Alili Zulia, Voxeko prentsa aurretik, zuzenean datu erreparatu behar diegu, oraindik eguneko eguna ez dago zenbatuta, baina ez da asko falta, berezik Euskal Autonomia Erkidegoan eta gainbegiratu bat emango dugu. Begiren niko, 89,1 zenbatuta dagoela, hausi izango nintzateke Euskal Ordezkaritza Espainiako Kongresuan. EAJak 6 ordezkari izango dituzke, 2016 baino bat gehiago. Euskadiko Alderdi Sozialistak 4 bat irabazita. Unidas Podemosek beste horren beste 4, baina kasu horretan 2 galduko dituzke 2016arekin alderatuta. Eta Euskal Herria Bildu beste 4, kasu honetan emaitzak bikoiztu egingo dituzke. Eta gogoan izan gainera, hori Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroan hor dagoela dantza, hori gero erakutsiko dizuegu, Alderdi Sozialistaren eta Euskal Herria Bilduren artean. Uniko eguna zenbatuta, Araban, hausi da, behin betiko emaitza. Unidas Podemosek, Euskal Herria Bildu eta Alderdi Popularra ez bakete, lehen hau naue, ordezkari bat, EAJak ordezkari bat, PSek beste ordezkari bat, Unidas Podemosek ere bai, eta Euskal Herria Bilduk ere bai. Euskal Herria Bildu izango litzateke kasu honetan, 2016 geroztik, 2016ekin alderatuta, eserreko irabatzeko lukena. Eta Alderdi Popularrak galdu egin du. 2016 bat esatzen, alderdi eserreko irabe gelditu da. Igau, berdinketa, PP, Araban, eserrekorik gabe. Bizkaia, eta hemen ere uneko, ikusten dutu egia uneko una zenbatuta dago. Eusko Alderdi Jeltzaleak 3 eserleku bat irabazi du 2016arekin alderatuta. PSek 2, kasu horretan ere bat irabazi du. Unidas Podemosek bat galdu du, 3tik 2 jaitsi da. Euskal Herria Bildu eutsi egin dio, ordezkari bat, eta kasu honetan ere, Araban bezalaxe Alderdi Popularrak galdu egin du zuen ordezkaria. Gipuzkoan, itxusio eta 17,3 dago zenbatuta, baina emaitzak, segurazki kasu honetan mitzat ez dira aldatuko. EAJ nagusi, 2 eserlekurekin, 96an bezala. Euskal Herria Bildu bikoiztu egin du, 2 lortuko ditu Gipuzkoatik. PSek eutsi, bat, 2016an, eta bat, orain honetan ere, eta Unidas Podemosek 2 izan zituen, eta bat galdu egin du. Datu gehiago zain ditugu, gero esego alduko dugu, baina zuzeneko heldu behar dugu izan ere, prentsaurreko horrentxe bertan, elkarrekin Podemosek Unidas, Podemosek ez, barkatu Madrilen da, Pablo Iglesias prensaren aurrean. He felicitado al Partido Socialista, a los franceses por el resultado. Lo primero es que el peso parlamentario del progresista supera al peso parlamentario de las 3 derechas del bloque del gobierno. Y la segunda clave de este resultado electoral es algo que nosotros hemos dicho muchas veces, que nos hemos quedado solos. España es una nacional y va a estar el resultado de las elecciones en Euskadi y en Cataluña.
pero es un resultado suficiente para cumplir los dos objetivos con los que planteamos esta campaña electoral. El primero, frenar a la derecha y a la extrema derecha, y el segundo, construir un gobierno de coalición de izquierdas. A partir de aquí toca trabajar mucho, toca trabajar con mucha discreción, tendremos que tener muchas reuniones de trabajo, hay que hacer un programa de gobierno y cumpliremos el mandato con el que salimos a estas elecciones y el mandato que nos han dado los ciudadanos que nos han apoyado, de trabajar para que en España haya un gobierno de coalición de izquierdas que sea capaz de llevar a cabo y poner en práctica políticas que protejan a las mayorías sociales. Dos o tres preguntas. Saito. Gracias. He hablado con Pedro Sánchez y le ha felicitado por los resultados. Dice también que tendrán que trabajar para un gobierno de izquierdas, que tendrán que trabajar para un programa de gobierno. En esa conversación que ha tenido con Pedro Sánchez, ¿ha avanzado ya en algunos de estos aspectos? ¿Le ha mostrado Pedro Sánchez su disposición a intentar ese gobierno de coalición? Sí, he transmitido lo mismo que le he dicho a ustedes, creo que tenía que decírselo antes a él, nuestra voluntad de trabajar. El Partido Socialista, él también le ha mostrado la voluntad de caminar hacia un gobierno de izquierdas, de coalición de izquierdas. ¿Queda por tanto descartado a esta hora que Pedro Sánchez pueda usar, digamos, el comodín de Ciudadanos, que es lo que ustedes llevan hablando? Esa pregunta la será usted al candidato del Partido Socialista. ¿Pero le ha dicho que está dispuesto a avanzar en un gobierno de coalición de izquierdas? Las preguntas a Pedro Sánchez las contesta Pedro Sánchez, no yo. Si van a proponer qué tipo de gobierno pretenden proponer y por otro lado qué tipo de autocrítica pueden hacer después de perder 30 escaños. Sobre la primera cuestión, está todo abierto, nosotros vamos a trabajar para un gobierno de coalición de izquierdas, hay que hablar de programa, hay que hablar de muchas cosas, lo primero es sentarse a hablar y ya les pido que sean pacientes. Ya le digo, a nosotros nos hubiera gustado tener un resultado mejor y hay algunas autocríticas que podemos hacernos ahora y que nos hemos hecho. Creo que uno de los problemas fundamentales de Podemos y de Unidas Podemos en los últimos tiempos ha sido dar una imagen de nuestra situación interna que yo creo que no ha estado a la altura ni de nuestros militantes ni de nuestros votantes. Y creo que eso se ha podido notar y tomamos nota y espero que en el futuro eso no vuelva a ocurrir. Por otra parte, creo que es claro lo que ha ocurrido en España, una movilización electoral sin precedentes que revela, como le decía, dos claves fundamentales. La primera, las fuerzas progresistas en su conjunto tienen más peso parlamentario que la derecha y la extrema derecha. Y en segundo lugar, quien no entienda que España es plurinacional, y basta ver los resultados de Cataluña y del País Vasco para verlo, sencillamente no entiende España. Sobre la última cuestión. Pablo Iglesiasen prensa aurrekoa autokritika egin, Pedro Sánchez zoriondu eta gobernu programa eginez aurrera begiratzeko eta eskuentzeko dio Pedro Sánchezek itxurera hori izan du, baina batez ere aurrera begira jarri eta autokritika egin behar dutela adierazi du Pablo Iglesiasen. Datuekin are ginen eta datuekin jarraituko dugu, ia uniko egunean zenbauta baita du eta hiriburuei helduko diegu kasu honetan. Euskal Autonomia Erkidegoan, Bilbon, euneko 100 dago zenbatuta, eta emaitzak hauek dira. EAJ nagusi botoen euneko 33,4 eskuratuta. Aurrekoa baino, 2016 baino, 5,8 gehiago eskuratu du. Bigarren Alderdi Sozialista, botoen euneko 20,6arekin. Kasu honetan ere igoera, euneko 6,3 puntu irabazi ditu. Elkarrekin Podemosek, euneko 17,6 lortu ditu. Galera, ikusten dute, ia euneko 10koa, 9,6 puntu galdu ditu. Alderdi Popularra, galera nagusia, ez da euneko 10era llegatu. 9,8 eta galera 7,1koa. Euskal Herria Bildu gora egin du. 10era ez da llegatu, euneko 9,4 gelditu da, igoera ia 2koa, 1,9. Ciudadanosek bera egin du, 2 10ren galdu ditu, euneko 3,8rekin gelditu da, eta Voxek 3 puntu lortu ditu, euneko 3a. Kasu honetan, euneko 2,9 igo da. Espainiak estatu oso amazelaxe aurrekoan 2016an ez zuelako ia
inolako ordezkaritzarik izan. Donostian oraindik ez da amaitu zenbaketa, 95 erdien edo dago, baina ez da askorik aldatuko. EAJ Garaileak botoen 28% eskuratuta, aurrekoa baino 6,5 gehiago. Bigarren Alderdi Sozialista 20,8, gora egin du, ia 5 puntuta erdi. Elkarrekin Podemos 17,8rekin hirugarren, baina jaitsiera nabarmena, 10,4ko jaitsiera izan baitu. Gora egin du, bestalde Euskal Herria Bilduk 15,3 lortu du, 3,2 irabazita Donostian. Alderdi Popularrak hor ere, eta ia salbuespenik ez da gainera, galera. 7 bere egin eta 8,4rekin gelditu da. Ciudadanosek ere bera, 4 puntuta erdi eskuratu ditu, 2016 baino 0,3 gutxiego. Eta alderdi Voxek, ultraeskuindarrek, 2,7 eskuratu dute. Gasteizen bestalde, kasu honetan, zenbaketa amaitu da, eta hortxe duzu emaitza. Alderdi Sozialista nagusi Gasteizek, boten 24,2rekin, 7 puntu irabazi ditu. EAJ bigarren boten 20,1 eskuratuta, ia 7 egin du gora, 6,8. Elkarrekin Podemosek 18,2 erdietxe ditu, baina horre galera kolpea handia, ia 13 puntu galdu dituelako. Alderdi Popularrak ere, ikoia, 7 puntu galdu ditu, 15,3 baino ez du eskuratu. Euskal Herria Bildu, gora, ia 12 eskuratu du, botoen ia 12, 11,8 zehatz mehat esan da, eta igoera 4 puntuko izan da. Ciudadanosek ere behera, aurreko hiriburuetan ikusi dugu hori, 4 puntuta erdire ez ailegatu, 1,1 galdu du, eta Voxek egin du nabarmen gora Gasteizen. 3,3 eskuratu du, aurrekoan lortutakoa, ia oso sorik hobetu du, orduan 3,1 egin baitu gora. Eta Iruñean, kongresurako, eta kasu honetan ere 1 zenbauta dago, Navarra suma nagusi, 22,3 lortuta, baina behera egin dute 2016ko datuekin alderatu ezkero, 2,3 galdu dute. Alderdi Sozialista bigarren, botoen 23,6rekin, eta hori dueren nabarmen izan da, 8,7koa. Elkarrekin Podemosek, eta kasu honetan Unidos Podemos, 18,6rekin, baina galera ia 10ko kasu honetan, Euskal Herria Bilduk gora, 3 puntuta erdi irabazi ditu, eta horrek esan edu botoen 12,6 erdietxe duela, gero abaik ere gora egin du, 1,1 irabazi du, eta ikusten dute 1,6 lortu duela, eta Voxek 4,2 eskuratu du, eta 16tik denak irabazitu hori bestez. Eta Nafarroan, kongresuari begira, eserlekuak begiratu ezkero, begira, orte dute, 88,6 da botenetuta, Unidas Podemosek bat, eta Euskal Herria Bilduk bat izango du. Hobe onda dantza, bat ala bi izan, azkenean batarekin ditu da, baina kontutan hartu 2016an ez duela ordezkaririk izan, eta kasu honetan hori irabazi egin duela Euskal Herria Bilduk. Gero abait, ez du ordezkaritzarik izango, 6 lortuta, eta Voxek 4,8 lortu du, baina ez du ordezkaritzarik izan. Zuzeneko irudiak dituzue, RTren ordezkaria, garraipena ospatzen, espero zutena eta inkeste gaintzen zietena baino askoz ere emaitza hobeak izan dituzte. Eta Kataluniako independentistek kongresuko ordezkaritzare, naiz eta goraberak izan, justu Kataluniak gabela izan duelako, 5 ordezkarik gehiago izango ditu. Independentzia oiutatzen, Gabriel Rufián buru dutela, zarda eta beste ordezkari eta jarraitzaileak. Zuzeneko irudiak dituzue. 15 ordezkari izango ditu RCek kongresuan. 2016arekin alderatuta, 6 eserleku irabazi ditu. Aztertzeko modukoa da, RC nagusi eta Kataluniako independentismoak kongresuan ordezkarik gehiago gainera, Amaia. Bai, aipatzeko moduko datetako bat, baina egian errepasoa eginda, nahiago duzue, hiriburuetako datuei biztaizo bat ematea, basekonaterako, Gasteizen sozialistak izan dira lehen indarra, Donostian eta Bilbon jeltzaleak nagusi,
eta bi joera nabarmen, Elkarrekin Podemosek eta PPk bere egin dute, eta tartean, ia dira, Iruinen ere, Navarra suma lehen indar, baina emaitzak ez dira horren onak, aurrekoekin alderatuta, ez dakit zerk eman dizuen arreta kasunetan. Estatuko pautarria errepikatzen direla, esan nahi ez darako matematika hutsa, baina pixko bat Elkarrekin Podemosen beraka, pisu hori, ikuntzen da, segun zelekutan, edo Bildu, edo Podemosen alde, edo bien alde ez, eta hiru buruetan, pixko bat hilabetan dira kontua. Gero ez dakit, klaro, honek eragin du gero Gasteizko aurkezpen municipaletan manitzuten behitzak ezberdinak izango direla. Baina, aldaketa suposatzen du, kasu honetan ikusten Alderdi Popularrari dagokionean, ez? Esaten begira, nahi dugun tokitan begiratuta, ia bere botu erdiak Gasteizko, ez? Imaginatu, bere feudua, nolabait izan dena, eta nik uste, ez dela gaur gertatu den gauza bat, eta etorkizun motzen ez bagala panorama baterona, eta eserreko bat bera ere ez lortzen na, ez dakit gero bere egiten dela justifikatu duten, edo zer nolako kritika egin duten, baina. Ikusteak ematen du, estatuan ere emaitzak txarrak izatea, bestela ere gertazitokeen, estatuan emaitzak kaskarrak ez izan ere, Alderdi Popularra hemen, eserrekurik gabe geratzea, Hiriburu dagokionez, nik uste gaur Bildu oso postre bateko motiba dauzkate bat, Nafarroako esokleko konfirmatzen bada bost esokleko duko lituzkete, aurre ikuspen honenetan, aurre zenbakia, eta nik uste gaur gabeko garailoetako bat dela, baina hiriburuetako bat erreparatuta, kokatu nizuen Podemosek galtzen dituen boska horien jogera, baina ikusi dunik hiriburuetan, nik uste dut Bildu horren hauteskundei begira badaukala erronka handi bat, ze hiriburuetan nik uste dut ez dela maila berean mantentzen, Bilduren egoera beste toki batzuekin aldera dut, hiriburuak beti dira toki zailago bat agian Bildurentzat, eta hor, Podemosek edukiko duen boto galera horretan, nik uste dut daukatela erronka bat, horren hauteskundei begira, hiriburu horiek ondo lantzeko, eta printzipio zailagoak diren eremu horiek ikirabazteko. Ikusten ari gara, dagoeneko Gabriel Rufián, RC-ko kidea hitz egiten hasi dela, entzun dezagun, zenako balorazioa egiten duten RC-ren egoitzatik. 3-4 apunts més i ja dono pas als companys i companyes. El primer apunt, molt important. Catalunya no només no desperta el feixisme, sinó que el combat i el destrueix. Convé avui també recordar que demà, avui és un dia de moltíssima alegria, perquè aquest partit amb 88 anys d'història impol·luta per primera vegada ha guanyat unes generals. Però cal recordar que demà continuaran havent 9 demòcrates a la presó, 9 persones innocents a la presó, 9 segrestats, també els nostres companys a l'exili i també 30 persones que estan sent ensenyalades per un estat venjatiu i repressor per la voluntat de 2,3 milions de catalans. Des d'aquí fem una crida per omplir de solidaritat la presoen izketan eta batez ere atzerrian erbestean direnak eta preso daudenak gogoratu ditu eta hori azpimarratu du gainera. Horretarako eskubideek ezaren aipua eginez. Sagin etxera egin behar dugu, Andoni Ortuzarrean prentsaurrekoa lehen balorazioa. Irabazi ditu 2004az geroztik gertatzen ez zen moduan. Oso emaitzak onak dira. Araban, historian zehar lehengo aldian, irabazi egin dugu. Eskerrik asko Arabako jendei! Eskerrik asko Araba alderdikidei.
6 eserleku kongresuan eta ustez 9 senatari. Kriston emaitza. Emaitza herritarrei aurkeztu diegun ibilbidea eta proiektua bermatzen ditu. Gorte orokorretan euskal taldea izaten jarraituko dugu. Albiste hona da Euskadirentzat baita ere. Eusko Alderdi Jeltzalearentzat pizgarri bat da. Kongresu eta Senatuan Euskadiren interesak defendatzen jarraituko dugulako, lehen baino indar gehiagorekin. Eskerrak eman dizkiegu hauteskunde hauetan parte hartu duten guztiei. Jakina, bozkatu gaituztenei eta baita ere beste alderdi politikoen aldeko hautatua egin dutenei. Kanpaina desberdina izan da Euskadin, eduki eta tonu eraikitzaile batekin, Espainian izan duen amorru eta tentsioarekin kontrastatuz. Gainera, Euskadi abertzalea da eta abertzale guztan. Hemen berriz ere nabarmen ikusi da Euskadiren gehiengoaren borondatea eta estatukoarena guztiz desberdinak direla. Hemen, eskuinaren botoa eta ultraeskuin erreakzionarioen botoa hutsaren urrena izan da eta hori ere horrek ere posten gaitu asko. Ia gure garaipen bezala. Azpimarratu nahi dugu parte hartzea handia izan dela eta hori albiste hona da. Herritarrek politikarekiko duten interesa erakusten dutelako, erabaki politikoetan parte hartzeko interesa. Albiste hona da gainera, parte hartzean dionekin Eusko Alderdi Jeltzalearen garaipenari balio handiagoa ematen diolako. Gorteetako euskal taldeak euskaldun guztien interesen alde egingo du lan. Euskadik mugiarazten gaitu eta berriz ere guztia emango dugu Euskadiren interesen alde. Herri desberdin honetatik apaltasun osoz politika egiteko eta pertsonen beharrizanei erantzuteko modu desberdin bat eskaintzen dugu. Eusko Alderdi Jeltzalea prest dago era baikorrean jarduteko. Gure egitaragua argi da eta eskua luzatzen dugu elkarrizketaren bidez akordio eta konponbide politikoak adosteko. Gure ordezkapena Madrilen Euskadiren zerbitzura egongo da, pertsonen zerbitzura, autogobernuaren zerbitzura, hau da, ongizatearen eta bizi kalitatearen zerbitzura, Euskadiren nazio realitatearen aitorperaren alde eta estatu modelo berri baten alde lan egingo dugu. Orain, zabaltzen da eszenatoki berri bat, desberdinagoa, zabalagoa eta anitzagoa. Eusko Alderdi Jeltzaleak elkarrizketara aukera eta soluzio politikoak proposatzen ditu. Behar dugu benetako borondatea elkarrizketarako eta baretze aro berri bat zabaltzea. Estatuaren nazioanistasun errealitatea onartzen duen aro berri bat zabaltzen. Eskerrik asko. Estamos muy contentos como partido, pero también muy contentos por vivir en la sociedad en la que vivimos y por representar a esta sociedad que hoy ha vuelto a dar una lección de madurez política.
El Partido Nacionalista Vasco ha ganado las elecciones en Euskadi con claridad. Hemos ganado en votos, hemos ganado en escaños, algo que no ocurría desde el año. Nire Ortuzarren balorazioa, esan ez oso emaitza onak lortu dituztela, Araban Espainiako lehen indar izata lortu dutela, eta egin emaitza albiztenera Madrilen egin duten izaten ari da, eta luzatuko dugu gehiago. Gaur luzea eta intentsoa, baina pozik gaude helburuak bete ditugulako. Gauzak oso estu egon dira, Arabako kasuan estu egon arren ordezkaritza lortu dugu, Nafarroan ez dugu horren beste zorte izan. Nafarroaren ere gauzak oso estu eduki ditugu eta oraindik ikusi beharko da, kanpoko boto ez emaitza ematen diguten, edonola ere esandakoa, pozik gaude, helburua bete ditugulako, eta gaurko emaitzek maiatzaren 26ko hauteskundeetarako trampolin bikaina jartzen digutelako. Beraz, hau pagu eta ospa dezagun. Gora Euskal Herria eskatuta! Bueno, lan handia egin dugu, esan genizuen oso pozik geundela, lana erruz egin dugulako, jendea konfiantzakin ikusten genuen, jendea pozik ikusten genuen, emaitza historiko bat egin dugu, 4 diputatu dauzkagu, senatore bat, eta 5. oraindik leian Nafarroan. Eta hori da ezker independentista lortutako emaitza. Lehenik eta behin ere lehen hitzak, Espainiar eta Frantziar estaduko kartzelan dauden euskal preso politikoentzat dira. Beraienak ere balira emaitza hauek. Bigarrenik ere zoriondu nahi dut Esquerra Republicana de Cataluña. Katalunia lehen indarra bilakatu da. Eta baita ere, zorionak eman edizkio Puigdemont presidenteak eramaten zuen zerrenda 7 diputatu lortu duelako. Nos habíamos puesto algunos retos y os dijimos en los días anteriores que Euskal Herria Bildu no quería ser esa fuerza política convencional que la noche de las elecciones gana siempre. Habíamos dicho que aspirábamos a tener más de 1 millón de votos independentistas y de izquierda, que aspirábamos a ser más de 200.000 votos y que aspirábamos a ser al menos 15 diputados.
Ba ondo. Somos 1.300.000 votos. No somos 200.000, somos 260.000 votos. Y no somos 15 diputados, sino 19 o 20 diputados. Euskal Herria Bildu pasaren hauteskundeekin konparatuta 75.000 boto gehiago eskuratu egin ditu. Eta hori da lortu dugun emaitza. Norbait garaile baldin badago gaur Euskal Herrian, hori Euskal Herria Bildu da eta ezker independentista da. Zalantzarik gabe. Borroka egin dugulako gureak ez diren hauteskunde batzuen markoan. Borroka egin dugu enkuesten kontra, komunikabideen kontra, medioen kontra, eta hemen gaude, ezker independentista sustraiak oso ongi errotuak dituelako herri honetan. Esan genion kanpainan, eta gaur ere berriz esaten diogu. Agor Maroto, agor Pablito Casado, agor Tripachito, hemen gaude berriz ere. Ezin etzantzen duten, ezin dezute eta ezingo dezute sekulan gurekin bukatuko. El soberanismo de izquierdas ha sacado 1.350.000 votos, casi 20 diputados. Y Euskal Herria Bildu ha obtenido 260.000 votos en los 4 territorios del sur de nuestro país. Un gran resultado, un resultado que nadie esperaba, porque hemos tenido que combatir a las encuestas, incluso a las de hoy. Y gracias a que ETV ha hecho una encuesta bastante, que se ha dejado bastante el resultado final, algunos hemos podido ganar apuestas esta noche también, así que eskerrik asko. Pero en cualquier caso, esaten genuen, kanpainan ikusten zela jendea pozi zegola, jendea konfiantza zegola, jendea gogoarekin zegola. Eta lana egiten denean, eta konfiantza daukagunean, eta hildo argi daukagunean, garbi dago emaitzak etortzen direla. Eta emaitzak etorri dira. Eta orain emaitza hauek, inteligentziarekin, determinazioarekin, irmotasunarekin, eta pazientziarekin kudeatuko ditugu. Hemos dicho en esta campaña electoral que había 3 escenarios posibles. El escenario de la regresión 40 años detrás, 40 años hacia atrás, que planteaba ese bloque reaccionario que encabeza el Borbón, pasa por el IBEX 35 y pasaba por el Trifachito. Ese era uno de los escenarios, un escenario que hoy ha salido derrotado en las urnas, pero que no nos debe de hacer olvidar que en el Estado español, frente a la crisis del régimen del 78, siempre hay una deriva autoritaria que va a tratar de imponerse. Hoy no lo han podido hacer, pero sin embargo lo continuarán intentando. Y esto es lo que le tenemos que decir a la gente. Que nadie crea que esa deriva autoritaria se ha paralizado definitivamente en el Estado español. Eso está ahí. Hoy le hemos hecho frente, como le haremos frente cuantas veces sea necesario. Pero esa es la deriva que un régimen en crisis va a tratar de imponer. Bigarrenik esaten genuen, bazegoela, virgencita, virgencita, que me quede como estoy. Alderdi sozialistak eta PNV planteatzen duten eszenatokia. La contrarreforma baja en calorías. La contrarreforma que en definitiva nos lleva hacia atrás, pero con una menor intensidad. Eta gaur, hori ere, agerian gelditu da. Eta bazegoen hirugarren eszenatoki bat, guk ordezkatzen genuena, indartu atera dena, 1.350.000 voto, 20 edo 19 diputatu, 260.000 voto Euskal Herrian. Eta zer da ordezkatzen duena eszenatoki honek? Benetan Espainian estaduaren krisitik ateratzeko, soilik erreforma demokratiko sakonek batetik egin daiteke. Autodeterminazioa onartuz, plurinazionalitatea onartuz, eta denen artean, nolabait ere, beste sakondura politiko eta demokratiko baten bidez, gauzak beste era batetara egitea. Lo hemos manifestado en numerosas ocasiones en la campaña electoral. Las izquierdas soberanistas son las que representan el futuro, la esperanza, la seguridad. La seguridad no solo para hacer frente a la derecha, sino para construir alternativas
que mejoren la vida de la gente y que reconozcan la plurinacionalidad y la soberanía de los pueblos. Esto es lo que nosotros y nosotras representamos y esto es lo que ha salido victorioso hoy. Por eso queremos extender la mano a todos esos sectores que en el Estado piensan que hay una partida que jugar, para defender la solución política a los problemas políticos, para defender que no pueden existir presos políticos en el Estado español y para entender que las políticas sociales y económicas se tienen que hacer al servicio de la ciudadanía y no de las élites económicas. Para eso tiene la mano encima de la mesa y extendida la izquierda independentista, para parar al trifachito, para parar a peso de Ciudadanos si lo intentan, pero para abrir la mano a solventar los problemas políticos en términos políticos, incluidos los problemas nacionales, incluidos los problemas de nuestros presos y de nuestras presas en exigencia de su libertad. Horregatik oso pozik gaude, esaten genuen olatu bat altxatzen ari zela Euskal Herrian, olatu feminista bat, olatu republikazale bat, olatu ezkertiarra presoen aldekoa eta independentista zena. Eta olatu hori heldu da, eta helduko da Kongresura eta Senadura. Eta horretara jungo era, gutxieneko programa hori defendatzera. Baina gero, eta bihartik aurrera, olatu hori hemengo instituzioetara ere heldu behar da. Municipaletan, foraletan eta toki guztietan. La ola que hemos levantado, que es una ola feminista, republicana, euskaltzale, independentista, es una ola que ya hemos llevado al Congreso y al Senado, con 4 diputados y un senador. Y veremos si conseguimos la quinta, que es la de Nafarroa, la quinta diputada, que sería algo de justicia poética, y que vamos a mirar todos los votos de todas las mesas de todo Nafarroa para ver si la sacamos. Y ahora esa ola, que va a ir a Madrid, hay que traerla de resaca para que llegue también a las instituciones de aquí, a las instituciones forales, a las instituciones municipales. Porque hemos dicho durante la campaña argi esan dugu que estamos combatiendo el régimen del 78, pero ahora va a tocar combatir el régimen que hay aquí, que también hay un régimen aquí, y nos va a tocar ahora que esa ola llegue también a las instituciones de aquí. Pozik ospatu beharko garaipena, baina bihartik aurrera berriz ere lanean olatu hori udaletara, aldundietara eta toki guztietara eraman behar dugulako. Guk konbentzituta gaude lanean jarraituko dugula. Etengabean, herriz herri, auzoz auzo, lantegietan, eskoletan, toki guztietan. Aquí hay una ola que se ha construido que va a ser imparable, que hoy llega al Senado y al Congreso y mañana llegará a todas las instituciones de este país, porque no nacimos para resistir, sino que nacimos para ganar. ¡Gora Euskal Herria Bildu! ¡Gora Euskal Eskatuta! Partigiano, portati via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 bel partigiano, portami via, e mi sento di morire, e se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra del vento e le genti passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti passeranno e diranno che bello il fiore, questo è il fiore